Eguerdion, ongi etorriak izan zaitezte Athletic Cluben YouTubeko kanal ofizialera. Gaur Lezamako bigarren zelaitik ari gatzaizizue zuzenean, Gazteen mailako txapeldunen kopako final laurdenetako joaneko partida eskaintzeko. Zurigorriek, hirugarren multxoko lehen sailkatua izan den Real Club Deportivo Mallorcaren bizita jasoko dute goiz eder honetan. Hola, ¿qué tal? Muy buenos días, bienvenidas, bienvenidos al canal oficial de YouTube del Athletic Club. Hoy estamos en directo desde el campo número 2 de Lezama para retransmitir el partido de ida de los cuartos de final de la Copa de Campeones juvenil. El equipo rojo y blanco recibe al Real Club Deportivo Mallorca, que ha sido el primer clasificado del grupo número 3. Eser baino lehen, guazen bitaldeen hasierako hamaikakoekin betiko legez, etxekoenarekin hasiz hemen ikusten ditugu aulkira doazen jokalariak. Jon Solaunen taldea ondorengoa izango da, ATP-an Iker Pagazartundua egongo da atzeko lerroan, lauko lerroan, eskuinetik eskerrera, Oyer Unamuno, Beñat Larrea, Pablo Martínez eta Adrián Lekuna izango dira, aurretik Eneko Jakuria, Daniel Belategi eta Beñat García, hegaletan Adrián Pérez eta Ali Jagif, golen bila aurrelari moduan, Igor Oiono, aulkian, teknikari bilbotarrarekin batera, Oyer Ariz Navarreta eta Simone García ordezko atesainak, Ardaitz Villorejo, Ander Peciña, Aimar Oliveros, Ander Soravilla, Marcos Goñi, Aitore Torrico, Ugaitz Quevedo, Aritz Ortigosa eta Selton Suez Sánchez. Hemen datoz, 22 protagonistak epaiekin batera, baina aurretik Mallorcaren taldea ere gogoratuko dugu. Carlos Muñoz entrenatzaileak ondorengo taldea hautatu du. Joan Pol izango da atesaina, atzeko lanetan, atzelari lanetan, Alberto García, Gabriele Rodríguez, Javier Olaizola eta Santiago Ávila izango dira. Haien aurretik Samuel Guzmán eta Alejandro García. Hiru punta erdi izango ditu talde Mallorcarrak, Mark Eskuri, Sex Riba eta Axel Bejarano, eta aurrelari moduan Alexander Boiski golegile nagusia. Aulkian Marke Monedero atesaina, Tomás Balcedo, Alejandro Espósito, Nicolás Baratucci, Alejo Galiano, Federico Lusenhoff, Ismael Oketokun, Alex Tora, Raúl Alarcón, Antonio Bueno eta Bruno Calcaño izango dira. Hemen bitaldetako jokalariak elkarri eskua emanez eta gurekin batera gaurko neurketaren kontaketarekin laguntzeko hemen daukagu gurekin Igor Arenaza. Kaixo Igor, eguerdion, zer moduz? Eguerdion, oso ondo Mikel, baina oso eskertua ez, olako partidu bat berri zurekin hemen egoteko aukera eman diazuelako, eta egia esan, egia esan Lezaman hemen instalazioan ikusten dugu segiro eder dauen, eta partida eder bat ikusten duen, eta sorioneko gea horrek esan nahi daulako. Bai, ontsa ikusten dugu hemen irudietan gure presidentea den Jon Uriartek eta Javier Landetak, Euskal Federazioko presidenteak, kapitainari Eneko Jakuriari txapeldun kopa eman dio, bigarren multoko txapelduna izan da Athletic, 77 puntu lortu ditu talde Zurigorriak, atzetik Club Atlético Osasuna, Real Sociedad Antiguoko eta Alavés izan dira. Beraz, Igor, emaitza oso ona, gure helburua beti da jokalariak estea, esperientzia berazgarriak bizitzea gazteentzat, baina baita ere garrantzitsua da emaitza onak lortzea, ezta? Bai, guk beti esaten dugu Lezaman formakuntza prozesu baten barruan gaudela, eta prozesu horren azken maila da pixkat gazte mailako lehen taldiak garaipen hau lortzea, ezta hortik aurrera ja profesionaltasunerako ja oso gertu dituzte pausu hori, eta olako partidak esperientzia hori ematen die, ez? Guk pertsona integrala sortze ditugu, baina kirol emaitzak datozenean prozesu horren ondorio baten bitartez, zoragarria da. Hori da, oso emaitza ona izan da aurtengoa, berriz ere hemen txapeldunen kopa jokatzen, entzuten ari gara hamaikakoa megafonian, beraz zarata nahiko handia da hementxe bigarren zelaian, eguraldi ona, jendetza ere etorri da Igor, ingredienteak oso onak dira, partida oso ona bizitzeko, ezta? Bai, oso onak dira, giroa ederra, jendetsua, gure beheko taldetako jendea etorri da, jokalari horiak ikuste ditugu, oseak egun azteko partida oso polita, bai. Como decimos, nos espera un partido precioso el que vamos a vivir aquí a partir de unos instantes, 12 del mediodía, las piñas correspondientes de ambos equipos para
darse los últimos ánimos antes de comenzar este partido de ida de los cuartos de final de la Copa de Campeones Juvenil. El Athletic, que vuelve a estar en esta competición, se quedó apeado de la Copa del Rey en los octavos de final en esta edición ante el Real Club Deportivo de La Coruña. Hoy tiene enfrente al vigente campeón de la Copa del Rey, el equipo de este hombre, de Carlos Muñoz, que busca también el doblete, como lo hiciera también el Barça hace 2 temporadas. Sacará de centro el conjunto balear, erditik aterako du kanpoko taldeak, dena prest beraz hemen Lezaman. Partida hasteko, Atletiken azken horroa, eta badatoz jokalariak bere posizioetara. Erditik aterako du Alexander Boiski, golegile nagusiak 18 gol lortu ditu hirugarren taldean, hirugarren multzoan esan nahi dugu, eta Mallorca txapeldun izendatu da, hirugarren multzo horretako txapeldun, Real Club Deportivo Español eta Barçaren aurretik. Epaiak partida hastea albidetu du, epaia Asier Villanueva morrortu da hegaletan, marrasain lanetan Ruben Cachón, Lafuente eta Asiere Bañares Zapatel egongo dira lehenen segunduak, eta baloiaren jabetza Mallorcarena da esker hegaletik, erasoan talde balearra, barrutik jokatu du Carlos Muñozen taldeak, atzetik aurrera orain kapitainak, eskuinera datore baloia erasoan, 16 zenbakiduna, hortxe dago Sexriba, buelta eman eta lagun baten bila aurrera doa, hortxe punta erdia, areatik gertu, eskuinera zabaldu du baloia, erdirak eta jar dezake Mark Eskurik, ez du bere egitasmoa lortu, ondo urrundu du baloia Atletikeko atzeko jokalari batek berriz ere, jabetza Mallorcarentzat, hortxe dago Javier Olaizola, Mallorcako mitoa izandakoa, bere aita, entrenatzaile lanetan ere aditutakoa, kapitain handia Mallorcan, eta orain bere semea Igor, atzeran iranetan baita ere. Bai, bera bai defentsaren erdian ero lateral baten jolasten zuen, suerte aukinun berakin aldagela konpartitzeko Ibarren, bai. Eta, bueno, bai, eta Jon Solaunekin ere bai, oseak gure taldeko azkenean entrenatzailea. mundua oso txikia da, Bai, olakotan konturatzen gea mundua pañuelo bat dala esaten du, api bat dala, eta bai, oso anekdota politak, bizitzen dira, eta orain beraiei tokatzen zaie bizitzea. Eta egia esan, Mallorca ikusten dugu baloia eskula ezer... Bai, ondo hasi da kanpoko taldea, nagusi orain jabetzan, alboko sakea izango du kanpoko taldeak bere alde, bi zenbakidunak Alberto García jarriko du baloia martxan, hementxe Elia Gif irudietan, Alberto Garcíak atzera jokatu du Javier Olaizolarekin, 2007ko jokalari bakarra, guk baditugu hainbat, baita ere 2008ko Igor Oiono, horrek zerbait esan nahi du Igor, hemen jende gaztea dago, oso gaztea dira denak, baina badaude baita ere 2005ko gazteak, orduan 3 urteko ezberdintasuna dago, ezta? Bai, lehen hitz egin dugu formakuntzan inguruan, ezta, eta ikusi dugu 2005 Barkatu Igor, barkatu badatore erasora, hortxe goletik gertu Mark Eskuri, ondo ibila, atesaina Iker Pagazartundua baloi hori jasotzeko, jarraitu Igor. Bai, hori, 2005ko jokalari jolastu ahal izango gendun, baina erabakia da beti formakuntzan zailtasuna jartzea jokalari hauei, eta gaztetxoak izatea, ez? Eta orduan 2006ko eta 2007ko jokalariak, eta Igor 2008ko. Horrek nahi dau esan, Atletiken lana oso ondo egiten dabiela gazte mailan, ez? Barcelona eta Espainolen aurretik geratu bada Mallorca, gu Osasuna, Alavés, Reala, Eibar... Talde oso handiak. Talde oso handiak, eta jokalari, garaio hauetako jokalariekin, ez? Beti prozesua mantenduz, kirol emaitzak ondorio bat izan dadidea uste duan badoa. Hori da, hortxe erasora orain Beñat García, adi arriskua egon daiteke, baloia Igor Oiono jaso du, ari hartzean atzera, Adrián Perezekin, hortxe Bilbotarrak eskerrera zabaldu du, Elia Gizator, erdirak eta jar dezake, ondo urrundu du arriskua Alberto García, alboko sake esango du, Jon Solaunen taldeak, badator gora pixkanaka, talde zurigorria, 4 minutu, betetzetik gertu gaude hemen Lezamako bigarren zelaian oraindik golik gabe, Athletic Clubek huts, Real Club Deportivo Mallorca huts. Erasoan orain Athletic, eskerregaletik, hortxe dago Adrián Lekuna Nafarra, berriz ere alboko sake izango du etxeko taldeak, iruindarrak, baloia motz jokatu du hortxe bere laguna eta herrikidea Beñat García aurkitu du, ondo aldendu du arriskua Mallorca, baina aldaratzea Adrián Perez jaso du, eskuinera Unamunorekin berriz ere Adrián
Adrianek, barrutik, Oion aurkitu nahi zuen ez du bere helburua lortu eta baloia lapurtu diote, Axel Bejaran lortu du hori egitea, ala ere baloia kanpora zuzenean bidali du, alboko sakea izango du Atletikek. Hortxe Oier Unamuno, irudietan Jon Solaun, bere jokalariei aginduak ematen lan itzela egiten ari dena lantalde oso on hau, Jon Solaunek gidatzen duena, baina baita ere bigarren entrenatzaile moduan Joseba Lertxundi, analista Andere Pernia, atezainen entrenatzailea Jon Gaizka Altzugarai, Jokin Grazia, Agustin Azkuenaga, esken finean Igor, oso lantalde polita eta langile finak, ez? Bai, gaina urtean zehar beraiekin konpartitzen dugu Lezamako espazio batzuk, eta egia esan lantalde zoragarria izan da, nahiz eta hasieran oso ondo ezkun, beraiek oso lasai zaudeten, lanean mutikoak oso, gazte hauek oso ondo ari zialako, eta bueno, gero etorri da emaitza ez, lasaitasuna eta urduritasuna kendu dagoa, formakuntzari eman diote garrantzia, eta ikasketa horretan hori, badoa, Bai, badator Elilla Gif, adi, arriskua ondaiteke Elillak, barrutik Beñatekin jokatu nahi zuen, ez dute elkar ulertu, eta Mallorcako atzelariek arriskua deusestatu dute orain epaileak partida eten du, Mallorcako jokalari batek arazoren bat izan du, hortxe dago lokarriak lotzen, baloia estan pintxatu. Bai, baloia, zerbait gertatu zaio baloiari, baloia aldatu behar izan dute, hortxe Josu Larrazabal delegatuak baloia aldatu du, eta epaileak erdiko atzelariari bueltatuko dio, hortxe Gabriel Rodríguez jarri du baloia martxan, atzera Joan Polekin, Joan Polek neurketa itzela egin zuen kopako finalean, penaltiak geldituz Espainolen aurka, han Carlos Tartiere zelaian jokatu zen kopako finale, lauko finala, eta bertan Igor, hirugarren taldeko hiru talde egon ziren bi finalean, Mallorca eta Espainol, eta final horrekoan Badalonari irabazi zion Mallorcak, beraz, hirugarren taldea oso indartsua da. Barça eta Espainol txapeldunen kopatik kanpora gelditu dira, beraz, zerbait esan nahi du horrek, eta taldea oso handia da, Mallorca oso talde hona da. Bai, ikusten dugu puntotan oso antzera ibili gerala beraiekin, 77, 78, eta maila oso altuko multzoa dela, ez? Espainol, edo Barça, bueno, batipa Barça moduko arrobiko talde bat hirugarren geratzia multzo baten, ez da hain oizkoa, ez? Eta badator korner horrein Atletiken alde eskerregaletik, Adrian Perez jarriko du baloia, penalti puntura ondo urrundu dute buruz Mallorcako atzelariek, eta orain kontrarosara irten nahi dute eskerregaletik, ondo itxidio bidea. Amasi zenbakidunak, Adrian Lekuna egalekoak, kanpora zuzenean ez da irten baloia azkenean, atezaina jaso du, Joan Pole jaso du. Como decimos, primeros minutos intensos aquí en Lezama, buen ambiente, también buen tiempo el que tenemos hoy aquí en este mediodía de fútbol, una jornada muy intensa porque recuerden que esta noche juega el primer equipo a las 9 de la noche, derbi ante el Club Atlético Osasuna, apurando los leones las últimas opciones de entrar en la Champions League, que sería Igor Arenaza poner la guinda a un temporadón que ya lo es de por sí después de haber ganado la Copa, por cierto al Mallorca en la final. Joder, sí, este año estamos de gracia, ¿no? Hemos ganado la Copa, estamos en Europa ya, estamos con la posibilidad de llegar a Champions y la verdad, jugando otra vez contra el Mallorca, ¿no? Un gran partido, esta vez con juveniles y la verdad es que el temporadón del club, diría yo, porque... Sí, en categoría femenina también. En categoría femenina llegamos a la semifinal de Copa, nos eliminó un gran Barça, que va a jugar la Champions femenina. La final en San Mamés, por cierto. Eso también, ahí estaremos también aprendiendo de fútbol otra vez. Luego también el Vivality ha subido, el Baskonia va a jugar el playoff y aunque el segundo equipo femenino haya bajado, en el proceso de formación de estas chicas, el nivel que tenían y el nivel que han dado ha estado muy parejo. El trabajo de Jonathan Ledesma y su equipo ha sido increíble también y entonces yo estoy viviendo como un sueño todo lo que ha hecho el Atleti, el primer equipo masculino por supuesto, pero el resto del club también. Y que siga, por supuesto, que siga siendo así. También continúa el partido, saque de puerta para el conjunto Bermellón hoy
con una camiseta alternativa, su segunda equipación, evidentemente, el conjunto mallorquín, que juega también de rojo. Hoy es imposible por la coincidencia de colores. Juega desde atrás el guardameta balear, Joan Pol, que juega en corto con su central, con Gabriel Rodríguez, kate señari, bueltatu dio baloia, presioan Peñat García eta Igor Oiono. Atzetik irtengo da, lasai Gabriel Rodríguez, hortxe Javier Olaizola, eskerrera zabaldu nahi zuen, ez dut elkar ulertu berak eta Santiago Avilak. Txaloak ala ere bere taldekideari alboko sakea izango du. Atletikek hortxe, Oyer Unamuno, barrutik Peñat García, hortxe Nafarrak, eskerrera jokatu nahi zuen Elilla Giften bila, ez du bere helburua lortu, ala ere baloia berreskuratu du hortxe Peñat García, eskerrera zabalduko du baloia, hortxe aurkitu du azkenean Elilla Gift, eta atzera honek Adrian Lekunarekin. Daniel Belategi, pasaden urtean ere Ohorezko mailan aritutakoa, aurten zelai erdian Oyer Unamuno, barrutik kapitainaren bila, Jakuriaren bila, beste behin baloia, Oyer Unamunori jauzi zaio, falta eske saletuak, ez du adierazi epaileak, baloia berreskuratu du Mallorca, 10. minutua beteta dagoeneko hemen Lezaman, oraindik utxean, partida polita bizitzen ari garena Atletiken eta Mallorcaren artean, orain Mallorca erasoan. Con calma el conjunto de las Islas Baleares, amasando la posesión, cambia el sentido del juego hacia el lado derecho, donde emerge la figura de Marc Escuri, el jugador de momento más peligroso del conjunto bermellón. Atrás para su compañero, para Alberto García, este más si cabe para Gabriel Rodríguez, se la devuelve a Alberto García. Alberto que eskuña zabaldu du, baloia hortxe dago Marc Escuri. Lagun baten bila, atzera berriz ere, Albertorekin, barrutik, Alejandro García aurkitu du. Alejandrok, Javier Olaizolari eman dio baloia. La presión del Athletic, que es algo tímida, hay que dosificar todavía esfuerzos, Igor, porque sí, el partido es largo, hay que tener en cuenta que también viene la vuelta el próximo fin de semana. De momento, tranquilidad. Sí, por supuesto, se están conociendo, ¿no? También, y es un partido a 180 minutos, ¿no? Entonces, hoy Adi, arriskoa egon daiteke, eta Langara bidali du bere jaurtiketa, urrutiko jaurtiketa, eta aldaratzea ez du jaso. Boizki jokalariak sekulako aukera izan du Mallorcak, oso urrutitik saiatu da ia bere zelaitik, eta aurreratuta zegoen atezaina Iker Pagasartundua, zorionez guretzat, baloiak Langan jo du, ez da sartu oso gutxigatik, eta aldaratzean ez du asmatu Boizki, golegile nagusiak, baina sekulako sustua, Igor. Bai, ikusi dugu Javier Olaizola zelan ikusi duen aurreratua Iker, eta hemen txerrepikapena oso urrutitik jo du Javier Olaizolak, oso jaurtik eta bortitza egin du 18 zenbakidunak, eta oso sortea izan dugu, eta gola sekulakoa izan ziteken. Bai, eta aldaratzea ere bai, ez? Eta ikusi dugu Ikerrek zelan altxatu dan eta geratu aldi izan dion beraien goleratzaileari, ez? Goizkiri, ez? Eta baina bai, pixkat bildurra sartu digute, suerte eduki dugu, barrura sartu balitz, ospatzeko gol bat izango zen, zorion du eta beste zerrez, ez? Golpeo bikaina esker horrekin, ¿está? Bai, se ha crecido ahora el Mallorca, que busca adelantarse en el marcador. Recordamos también que se está jugando otra eliminatoria de estos cuartos de final de la Copa de Campeones. A la misma hora ha comenzado en la Ciudad Deportiva de Las Palmas, Betis, y mañana también a mediodía se disputan los otros dos encuentros entre Deportivo de La Coruña y Sevilla, y Levante, Unión Deportiva y Atlético de Madrid. Talde oso onak baita ere, adibidez Atlético de Madrilek Real Madrid ladu kanpoan, ez dago Celta, ez daude talde handiak, beraz maila itzela da, Igor. Itzela da maila, ikusten dugulako munduko arrobi onenak hemen Espainian ere, Estatu Espainoleko ligetan egoten diala, eta Sevilla eta Betis dauz sartuta, baina bestela ikusten dugu ez Barça, ez Madrid, Español bera, Español Deportivo de Coruña bera oso ondo bebai, seguri Málaga bez dau. Ez dau. Beste klasiko bat, bai. Oso,
ze polita dan hain anitza izatea, ez? Hori da. Eta kirolak ematen digun aukera, ez? Eta oso aberasgarria baita ere gazteentzat. Bai. Esperientzia politak bizitzea eta hori datorren urterako edo datozen urteetarako agian hauetako batzuk San Mamesen ikus ditzakegu lehen taldearekin edo Arrobian, bigarren taldean edo Mallorcakoak ere oso garrantzitsua da holako gauzak bizitzea zure formakuntzan zehar, ezta? Bai, oso importantea da maila hauetako parteak aukitea, ez? Liga berez polita da, baina gero aukera aukitea holako partidotan parte hartzeko oso gure jokalarien... Adi, barkatu Igor, arriskua egon daiteke, erdirak eta jarri du eskerregaletik Lekuna, korner izango du bigarrena partidan Atletikek, ez da iritsi errematera Eneko Jakuria kapitaina, bera jarriko du kornerra martxan, hor bostekoa Oiere Unamunorekin, hementxe errepikapena ona izan da, baloia ez da gutxigatik iritsi kapitaina, baina kornerra bidali dute atzelariek, bigarrena Jon Solaunen taldearentzat, orain Eskuine galetik jarriko du kapitainak, Eskuinez, prest, badatoz errematera, ia taldekide guztiak, area barruan, Mallorcako guztiak defentsa lanetan, Eskuinez joko dueneko Jakuria Santurtziarrak baloia penalti puntura, hortxe zetorren Danel Belategi, ez du burukada egitea lortu baina aldaratzea, Atletikek jaso du, hortxe dago Pablo Martínez, Gasteiztarrak atzera jokatu du Lekunarekin barrutik, Beñat García, Adrián Pérez, bueltardia eman eta barrutik Oionoren bila adi, Oionok jaurtik eta saiatu nahi zuen, ez du bere helburua lortu, Mallorcak baloia lapurtu dio eta esaten are ginen, saria polita dela horrelako txapelketa jokatzea eta finalera iristen bagara, Final Fourra datorren astean hurrengoan izango litzateke eta hor finalerdia gaindituz gero, finalera iritsita, Youth Ligera sailkatuko litzateke, bai txapelduna aurten eta baita txapeldun ordea. Aldatu da formatua Champions Leaguean, beraz talde gehiago daude ligako lehen taldeetako hortik sailkatzen diren gazte mailakoak eta Igor, hortxe beste aukera polit bat, bi aukera ditugu, lehen taldea sartzen bada, oraindik aukerak daude, edo hemen ere, txapeldun edo txapeldun orde izaten bagara, Youth Ligera jokatuko genuke. Bai, eske bakarrik... Adi, barkatu Igor, hortxe, korrika, zetorren, Beñat García eta txarteloria erakutsiko dio Javier Olaizolari bakarri zetorren. Erdilari Nafarra arearantz, hementxe ikusiko dugu errepikapena ondo lapurtu du Atletikek baloia eta argi ibili da Javier Olaizola esen askena, hortxe zegoen bidea izteko Gabriel Rodríguez, baina falta arriskutsua izango du bere alde Jon Solaunen taldeak, orain pizkanaka gorantz dator talde zurigorria eta aukera bagune polita izango du markagailuan aurretik jartzeko Adrián Pérez eta Eneko Jakuria, baloia martxan jartzeko prest, Adrián Pérezek eskerrez eta Enekok Eskuinez, badirudi Adrián izango dela, falta botako duena, bera jarri du baloia Soropilean, 11 zenbakidunak, 2500 minutu baino gehiago egin ditu aurten ligan, Adrianek 10 gol lortu ditu Bilbotarrak, 11garrenaren bila orain falta jaurtiketa honetan, epaiak falta botatzea albidetu du, azkenean Enekok baloia gainetik pasa, Adrianek jaurtiketa, baina esian jodu baloiak, hala ere aldaratzea, Adrian Lekunarentzat da, atzerago jokatu du, Iker Pagazartunduarekin, atezainak, Usansolon jaiotako atezainak, 2007koa baita ere, motz jokatu du, hortxe dago Beñat Larrea, Antzuolarrak, barrutik Danel Belategi aurkitu du, hortxe kapitaina Eneko Jakuria, Santurtziarrak barrutik, Adrián Pérez, hortxe Beñat García, salen txaloak, badator Beñat, arriskua egon daiteke, ari hartzean Beñat, Adrianen bila, Beñatek eta kanpora! Oso gutxigatik, ez da iritsi Atletiken lehena sekulako jokaldia egin dute zurigorriek bikoa, Beñat eta Adrianen artean hementxe ikusiko dugu errepikapena, eta ez du asmatu oso gutxigatik Beñat Garcíak, saletuen txaloak, primera ocasión clarísima para el equipo de Jon Solaun, lo lamenta este hombre que vemos en imagen, el de 21, Beñat García, ha sido un auténtico jugador, pero por poco, Igor, qué pena, no ha llegado el primero para el Athletic. La jugada ha sido perfecta. Desde el inicio se ve que el Athletic trabaja mucho la posesión del balón, ¿no? y salida del balón. Beñat ha dividido, ha hecho una pared increíble y
y en el ajuste, el pase a la portería, pues le ha salido un poco desviado. Pero... Y ahora atención, hay peligro, perdona Igor, el centro que intentaba colocar en el área pequeña ha sido Sex Riba, pero ha estado muy atento el guardameta de Usánsolo, Iker Pagazartundúa, para embolsar esa pelota y abortar todo tipo de peligro. El Athletic también, que responde después del susto recibido. Una ocasión clara para cada uno, de momento sin goles, a puntito de alcanzar el minuto 20 de juego. Athletic Club 0, Real Club Deportivo Mallorca 0. Erasoan berriz ere Athletic, orain Beñate Garziak, atzera jokatu du Adrián Lekunarekin, atzerago Nafarrak, Pablo Martínezekin, Arabarrak, Adrián Pérez aurkitu du, Adrián oso ondo mugitzen ari da puntardi lanetan, aukera ezberdinak ematen bere taldekideei. Orain Daniel Belategirekin jokatu du, Danielek luze egi bidali dio baloia, ez da inola ere iritsiko bertara Eneko Jakuria, lasai, jasoko du jabetza Joan Polek. Partida oso polita dago, Bai, oso polita. Bai. 20 minutu emate ditugu, hasieran egondia pixkat ezagutzen, baina ritmo altuko partida da, eta bi taldeak oso ondo baloia mugitzen dute, bai Mallorca, bai Athleticek, eta horregatik olako aukera politak ez, eta olako joko ikusgarria ez. Zuk ere badakizu zein maila altua dagoen maila honetan, gazte maila honetan, txapeldun izan zinen orain dela urte asko, ni ez nintzen jai orduan, baina bueno, 1982an, ez da? Hore Julen Guerrerorekin, txapeldun kopan eta ligan, beraz, zu Igor, badakizu ze maila dagoen, ez da? Bai, egia esan formatua desberdina esan, ze liga bakarra zauen, multzo bakarra parkatu jokatzeko, eta gero, egia esperientzia hori bizi zanun. Eta lehen esan desuna, hain gertu egon daia profesionaletatik maila hauetako partidak jolasten oitzia oso garrantzitsua da jokalarientzat eta bai klubantzat. Bai. Egia da formakuntza behiratzen diola, baina formakuntzan azkenengo pausu hori izaten bada partidu hauekin zoriontzia edo eskertzia edo aukera izatea, horrek nahi dago esan garatuz proiektuan pertsona integral horren barruan kirolari importanteak sortzen ditugula, ez? Eta garaiaretatik ona, ikusi zenbat jokalari atatzen ditugun arrobitik, eta hau da gure plangintzarik honena. Ikusi gure lehen taldea orain, zenbat jokalari diren arrobikoak, ia denak. Horregatik, hori da aukerari politena, ez du fitxaketarik asko ezin dugu, orduan betik bultzatu behar dugu, ez? Eta sinistu iten dugu. Adi, barkatu Igor, erdirak eta Elia Gifte jarri du penalti puntura, betik zetorren baloia, baina ondo ibili da Mallorcako atzelaria arriskua urruntzeko. Erasoan orain Athletic, golaren bila Elia Giftek bere aurkarea gainditu nahi du. Gutxienez alboko sakea bere alde lortu du. Hementxe 17 zenbakiduna, Liverpooletik etorritako jokalaria. Eskeregaletik aritzen da. Jon Solaunen taldean, hementxe Igor Oiono barrutik Adrián Pérez aurkitu du. Adrianek eskuinera hortxe dago. Oier, Unamuno, musikarrak, berriz ere barrutik Adrián Pérezen bila. Adrianek eskuinera zabalduko du, erdirek eta jardezake Eneko Jakuria kapitainak. Ondo itxidiote atea, alboko sakea izango du Athleticek. Ariatik gertu, saleak ere pizten ari dira hemen Lezaman. Giro itzela bizitzen ari garena. Txapeldunen kopako final laurdenetako lehen partida honetan. Orain jabetza galdu du Athleticek, baina ondo ari da Jon Solaunen taldea, pizkanaka lehen zatiaren erdia bete du oraintxe bertan Igor, eta nagusi orain Athletic, hobeto hasi da Mallorca, baina argi eta garbi azken minutu hauetan Athletic nagusi, eta adi arriskua egon daiteke orain Beñatek ondo gainditu bere aurkaria Adrianen bila. Adrianek jaurtik edagin du ari hartzetik, orain falta baita ere 11 zenbakidunak. Ez dio txartela erakutsiko epaileak, Asier Villanueva morrortu, baina ondo moztu du kontraerasoa. Hemen ikusiko dugu errepikapena, baloia galdu du Adrianek, baina argi bili da Mallorcaren kontraerasoa deusestatzeko. Hortxe Mallorca erasoan Alberto Garziak motzean jokatu du Gabriel Rodríguezekin. Atezaina Joan Pol bere areatik baita ere jokoari hasiera emateko orain luze jokatu du Atezainak. Mark Eskuriren bila, Mark Eskuri ez da iritsiko baloi luze horretara.
ies egin dio kontrolak, eta alboko saque izango du Athletic, como decimos, superado ya el Ecuador de la primera mitad sin goles, un partido con alternativas, intenso, y con mucho en juego, nada más y nada menos que el billete para la Final Four, partido de ida hoy, partido de vuelta el próximo fin de semana, un horario todavía por determinar, en la ciudad deportiva Antonio Asensio de Son Bibiloni, en Palma de Mallorca. El Mallorca, el conjunto bermellón, que ha recuperado la posesión en zona peligrosa, saque de banda para el equipo que dirige Carlos Muñoz, sacará desde el costado derecho el propio lateral diestro Alberto García, que seca la pelota, baloia sikatuko du, eta luze jarriko du beraz, areara, bere taldekide baten bila, penalti puntururaino iritsi da, aldaratzea adi, arriskua egon daiteke, baina ondo itxi du atea Adriane Perezek, ala ere, baloia Santiago Ávila eskerreko hegalekoa jaso du, erdiraketa jar dezake Mallorcak, ondo urrundu du arriskua Pablo Martínezek, ala ere, aldaratzea Javier Olaizola jaso du. Poliki jarriko dio erritmoa Mallorcak, mantxotu da erritmoa orain pizkat igor, eta Mallorcari agian hori hobeto datorkio, Athleticek kontraerasoan ondo egiten du, eta hori hala erakutsi digu, oraintxe kontatuko dugu arriskua egon daiteke erdiraketa jarri du Alberto Garziak, eta kornerra izango du Mallorcak baita ere lehena bere tzat lehen zati honetan. Mallorcako saleak ere badaude hemen Lezaman, ikusten ditugu hainbat bandera, eta orain kornerra ospatu dute Balearretako saletuek, 10 zenbakidunak, Axel Bejarano jarriko du, baloia martxan, estrategia jokaldia markatuz, bere taldekideak aria barruan, 6 daude errematearen bila badatoz, eta badator baita ere erdiraketa, bigarri zutorina zetorren ondo, Adrián Pérez baloi hori bere gain hartzeko, urrundu egingo du bilbotarrak, luze Beñat Garziaren bila, Adrián Pérezek 10 gol egin dituela esan dugu, taldeko bigarren golegile nagusia da, Marcos Goñik 11 lortu baititu, Marcos gaur aulkian dago, aukera desente ditu Jon Solaunek, baita ere gizon honek, Carlos Muñozek, bere taldean badaude jokalariak, bere filialean aritu direneak, Mallorca ben, 3. mailan, tercera federazione mailan, Athleticen, adibidez Beñat Larrea egon zen behin Bilbao Athleticeko zerrenda batean, hauetako batzuk baita ere Baskonian, Elilla Giftek ere egon zen Bilbao Athletikekin, azken finean Igor, pausoak ematea da garrantzitsuena, hori da gure helburua jokalariak estea, eta sortea badago baten bat profesionala izatea etorkizunean. Sortea da ja partidu hau jolastea eta partidu honetan egotea giroa itzela da, eta prozesu lehen hitz egin duen arira prozesu horren barruan izatea formakuntza, goi mailako formakuntza batez, hauek hemen alto rendimendoko instalakuntza ditugu, eta hauek dia horren jabe, gazte hauek, neskamutiak, eta horrei ematen dio garrantzia. Eta teknikari oso ona ditugu, baita ere maila guztietan, eta badakigu baita orain etorri gara badaudela lanetan, 6. zelaiaren belarra aldatzeko, beste belar naturaleko beste zelai bat izango dugu Lezaman, azken finean punta-puntako instalazioak mundu mailan erreferentea gara hemen Athleticen. Bai, teknikariak beste ditugu ziketaren kontu ibiltzen garen hezitzaileak, eta hori importantea da, edukazioa eta ziketa Athleticen goi mailako izan behar da, bere baloreak horrelakoa direlako, eta instalakuntzak horren pare egon behar dela. Bai, eta badaude programak orain, kanpoko taldeak datozenak, hemen gogoratzen dut orain dela gutxi Poloniako selekzioak, hainbat talde, horrek zerbait esan nahi du. Bai, klubak nola semetologia eta nola egiten duen lan eroslan kudeatzen duen futbol talde, arrobiko futbol talde bat ikastera talde pilo bat datoz, eskaera izugarriak dira, eta horren formakuntza ematen ditugu, eta hori be importantea da, Athletic referente bat bihurtzea Europa mailan, eta kasu honetan bada. Europa mailan kanpotik betortzen dira, eta mundu mailan, bai, eta ber. Eta orain kornerra beste behin Athleticen alde, ezkerregaletik jarri du Eneko Jakuria kapitainak, lehen zutoinera zetorren baloia, ondo urrundu dute arriskua Mallorcako atzelariek, ala ere beste behin baloia, arerantzator hortxe Eneko Jakuria, baloi horrengatik borrokan, bere alde lortu du
Alboko sake askar jarri du baloia martxan sarturtziarrak, hortxe Adrian Perez, beti arriskua sortuz, Bilbotarra barrutik. Elilla Gifte aurkitu nahi zuen, hala ere baloia lapurtu diote Mallorcako atzelariek, eta orain kontraerasoa irten dira, Eskuinegaletik Bejarano, barrutik Boizkiren bila, golegile nagusiak atzera, hortxe dago, 14 zenbakiarekin Samuel Guzmán. Alejandro García jaso du, jabetza eskerrera zabaldu du, hortxe aurkitu du a Santiago Ávila. Ávila katzera, hortxe dago Javier Olaizola, sekulako aukera izan du, oraindik ez dugu burutik kendu sustoa. Baina orain ez da saiatu, eta motzean jokatu du. Berriz ere Javier Olaizola, orain atzera jokatu du, bere atezainarekin, Joan Polekin. Joan Polek eskerrera, hortxe dago bere egalekoa, Santiago Ávila. Falta egin diote orain Mallorcako jokalariari, hementxe irudietan Beñat Garziak ere Beñatek aukera izan du gola egiteko, eta orain partida etengo da. Beroa handia da, 30 minutu bete dira dagoeneko erdu erdi hemen Lezaman. Se detiene el partido para que los jugadores se hidraten, que hace muchísimo calor, igual en Aza Mosfre, que estamos aquí pasando bastante calor. Sí. Y encima el partido, la intensidad que lleva, ¿no? Y es normal que beban agua porque los primeros calores encima son los peores. Pero la verdad es que al ser jóvenes y tener esta energía y tantos entrenamientos y tanta profesionalidad durante el año, pues les da pues poder estar a estos ritmos y ver este partidazo, ¿no? A mí me sorprende cómo juegan en la calidad, ¿no? No rifan ni un balón, están todo el rato moviéndose con una intensidad alta. Hablo del Atleti porque el Atleti va arriba a presionarles como el primer equipo, entonces eso también desgasta mucho, pero también le exige mucho al equipo contrario, y entonces el partido está precioso. La verdad es que está muy bien. Sí, la idea también es plasmar un poquito, ¿no?, la idea de juego del primer equipo, de los equipos futuros en los que estos jugadores pueden participar, ¿no? Si Ernesto Valverde juega de una manera, pues Jon Solao me imagino que intentará parecerse lo máximo posible para que sus jugadores en un futuro se acerquen a ese primer equipo. Parece que se va a reanudar el partido. De momento los jugadores que siguen hidratándose, recibiendo las últimas indicaciones de sus respectivos técnicos. Vemos aquí en el primer plano a Jon Solao hablando con Beñat García, un jugador que está haciendo un gran partido, que está ofreciendo muchas alternativas, que ha tenido una gran ocasión, no ha acertado, pero ya llegará el gol. Seguro que tendrá más ocasiones durante el encuentro, tanto el Athletic como también el Mallorca, esperemos que no, pero queda todavía una hora de partido, 60 minutos largos y toda la vuelta, todo el partido de vuelta. Itzulikoa datorren asteburuan jokatuko da, baita ere zuzenean eskainiko dugu hemen YouTube Atletiken. Lauko finalaren barruan egon nahi dute Atletikek eta Mallorcak eta Atletikek. Gazteen mailako bi talde oso handi. Baloia martxan jarriko du Mallorcak. 2 minutu 70 partida, beraz, badakigu beste 2 minutu jokatuko direla gutxienez. Lehen zatiaren bukaeran. Bejarano jarriko du baloia martxan, Boizkirekin jokatuz, badatoz errematera taldekide guztiak, estrategia jokaldia, Carlos Muñozen taldeak, hala ere, ez dute baloia areara bidali, luze jodu Eskurik, baloia Bejaranorentzat zen, ez du asmatu bere saiakeran, hala ere, baloia Serribari jauzi zaio, berriz ere Bejarano amarrarekin, hortxe jaurtiketa egin dezake, baloia hortxe dauka aldaratzea sorte zenbakidunak Alejandro García zen, irriste egin du Mallorcako erdilariak, hala ere baloia berreskuratu dute bere taldekideek, arriskua egon daiteke hortxe Bejarano eta Alejandro García atzera, Santiago Avilaren bila, Jon Solaunen aurrean, barrutik Samuel Guzmán aurkitu du, atzera hortxe Javier Olaizola eta Gabriel Rodríguez, eskuinerago Alberto García dago, Elilla Gifte baloia, ondo berreskutu du amazazpi zenbakidunak eta Jonorekin jokatu nahi zuen, ez dute elkar ulertu, eta baloia ondo jaso du atezainak Joan Polek, hementxe Elilla Gift irudietan, badator erasora, Real Club Deportivo Mallorca, esker egaletik orain, zere aulkiaren aurrean,
Barrutik, Alejandro García, lagun baten bila. Samuel Guzmán aurkitu du, badator erasora. Zelai erdian, Gabriel Rodríguez luze jo du, erdiko atzelariak Eskuriren bila, Eskurik erdirak eta penalti puntura, ez da iritsi Boski. Eta ondo lapurtu dio baloia Pablo Martínezek, Espainiako selekzioarekin sarri aritzen den jokalaria. Atzera, arabarrak, pagazartundua, atezainarentzat, hortxe. Peñate, Larrea, Antzuolarrak, baita ere Espainiako selekzioarekin deitua. Barrutik Oyer Unamuno aurkitu du, badator, erasora Unamuno, adi Oionarea barruan! Ez da iritsi oso gutxigatik aurrelaria, saletuen txaloak sekulako esprinta egin du Igor Oionok hemen ikusiko dugu. Errepikapena, sekulako pausoak ematen ditu. 2008koa, Igor. Bai. Ze polita Igor Oiono gaur gurekin jolasten ikustia, ez da? Bai, bere 3. partida da. Oraindik erritmo hartzen ari da, eta datorren astean Espainiako selekzioarekin doa. Europako txapelketa jokatzera, Txipren izango da. Eta, bueno, oso jokalari ona etorri da gurera, ez da, Igor? Bai, eta hain gaiztea, ez da? Eta hainbeste pertsonaliadekin. Normala da momentuz hori lesionatu da Beñat-Larrea. Min hartu du Pablo Martínez da, Beñat-Larrea, Beñat-Larrea aldatu egin dira hortxe bere posizioak erdiko atzelariak, eta epaileak partida eten du, min hartu du Antzuolarrak. Ea partidan jarratzeko gai den, hemen ikusiko dugu errepikapena, ondo itxi dio bidea Beñat-Larreak Eskuriri, eta min hartu du hortxe eskuin hankan. Barkamen askatu dio Eskurik, zapaldu egin dio nahi gabe, baina hori ere nabarmentzekoa da, kiroltasun handiz barkamen askatu eta aurrera. Bai, hor gainera atletikeko talde guztiak ez, hori lantze dute ez, garatuz proiektu barruan lehen hitz egin dugu horren inguru ez, eta kirola da eta gazte mailan da gehien erakutsi behar duguna ez, formakuntza ez, eta orduan hori. Emaitzen gainetik, pertsonak. Bai, hori da. Hori da gure helburua eta gure mezua. Bai, eta guk bizitza ulertzen duen filosofia handi hori, ez da? Dator orain erasora Adrián Lecuna, que cruza la divisoria por el costado izquierdo, el jugador de Pamplona, atrás para Adrián Pérez, muy activo, el bilbaíno juega atrás ahora para Beñat-Larrea, felizmente recuperado tras el pisotón que ha recibido involuntario de Marc Escuri. Atrás el Atlético, ahora es Daniel Belategui quien inicia la jugada, se incrusta como tercer central para dar salida al juego, encuentra por dentro a Beñat-Larrea, a Diabarrisco, a Gondaiteke, Orche, Elilla Gif, ez du asmatu. Joan Polen aurrean, eskerka da betik egin nahi zion, baina ez du asmatu, ondo itxidio atea. Joan Polek, sekulako aukera beste bat, bigarren abagunea Jon Solaunen taldearentzat, hau garbiagoa, bakarrik zegoen area barruan, eta berriz ere, baloia lapurtu du Beñatek, adi arriskua egon daiteke, ondo itxidio bidea, falta eginez. Samuel Guzmanek, gizon honek, 14 zenbakidunak, eta falta adierazi du epaileak, hementxe ikusiko dugu errepikapena, falta garbia egin dio Samuel Guzmanek, eta oraindik aukera hori gogoan, Igor, sekulako aukera izan du Elilla Giftek. Iritsiko da? Bai, helduko da. Bai, Adrián Pérez, bai, Beñat García jokuan sartzen dianean. Hemen ikusiko dugu errepikapena, oso ona Beñaten baloia, bakarrik gelditu da. Elilla Gift hor irriste egin duela ematen du errepikapenean, eta horrek agian ez asmatzea egin dio, baina bueno, beste bat egongo da, ontxe baloia jarri dueneko Jakuriak, atzetik aurrera zetorren errematearen bila Beñat-Larrea ez da iritsi, Gipuzkoarra, ateko sakea izango du, Real Club Deportivo Mallorca, orain sufritzen kanpoko taldea, Atletik nagusi lehen zati honetan, eta markagailuan berdinketa mantentzen, Carlos Muñozen taldea orain ateko sakea jarriko du martxan Javier Olaizolak, Motz bere atezainarekin, atzetik hasiko dute jokaldia Balearretako jokalariek. Atletik ez doa presiora oso bizi, beraz lasai aterako du baloia Mallorcak, hortxe dago Gabriel Rodríguez, igol egin ditu erdiko atzelariak denboraldi honetan. Barrutik Sex Riba aurkitu du
punta erdilanetan 16 zenbakiduna. Buru altxatu eta jokoaren norantza aldatu du. Ezkerrerantz hortxe dago Santiago Abila. Barrutik baloia bueltatu dio Sex Ribari. Atzera Javier Olaizola. Ezkerrez, eskuinera hortxe dago Mark Eskuri. Zazpi zenbakiduna kontrola ona. Erdirak eta jardezak eskuinez egingo du. Oso luze Juan Saio baloia. Zuzenean kanpora. Alboko sakea Atletiken alde. Lehen zatiko azken 6 minutuetan murgildu gara dagoeneko. Oraindik golik ez, baina aukerak bai bi taldeentzat. Alboko sakea jarriko du Oyer Unamuno Ohar Artetak. 2007an jaiotako beste jokalari batek. Hortxe, luze. Igor Benanzio Oiono Oianaren bila. Izen bitxia dauka gure aurrelariak. Xarma ematen dio. Bai. Eta ea baita ere postasunak ematen dizkigun. Bai, emango dizkigu. Oso esperantza handiko jokalaria, oso gaztea. Beraz, ikusiko dugu zein den bere maila oraingoz, gauzak erakutsi dizkigu. Bai. Eta holan bere lehen partio garrantzitsua izateko, bueno, dana partio guztia dira garrantzitsuak ez. Bati bat talde honek, gazte mailako talde honek indun bukaerarekin ez, ez un hasiera oso nauki. Eta gero ze bukaera eman dion, eta Osasunari hainbat eta hainbat punto kendu dizkio ez. Bai. Eta hori be gure gen barruan dau ez, gure zen barruan ez, beti jarraituko dula borrokan ez. Hori da, bukaera arte. Eta gero bebai, aipatu duzu Joan Paul atezaina eta ze ondo da bien bebai ez. Bai, oso ondo, oso partida ona egiten ari da. Oso ondo aritu zen esan dugu hasieran kopako finalean. Penaltia geldituz, utxean amaitu zen partida hori finala tartieren espainolen aurka, baina gaur erakutsi du maila handiko atezaina da. Maila handiko taldea da, oroar, Mallorca, Poizki aurrelaria, oso ona baita ere iruditzen zaite Mark Eskuri eskuinegaleko 7 zenbakiduna. Erdilariak ere oso maila handikoak, erdiko atzelariak, ikusi zein jaurtik eta bortitza egin duen Javier Olaizolak, azken finean, futbol ia profesionala da. Bai, hori da ez, eta gazte mailan ikustea prozesu hau garrantzitsua da ez, bitaliak, ja formakuntzan gaude, goi mailako formakuntzan esan dugu, ero aipatzen gabiltza hori, goiz guztian, baina bai dala garrantzitsua, ematen diguten futbola, horren nahi dago esan, futbol mailan ondo dabiela egiten lana. Bai. Eta bagoaz, Igor, barkatu, bagoaz berriro erasoan, orain ezkerregaletik Adrian Lekuna, aurrean dauka Alberto García erdirak eta jardezake Nafarrak, atzera jokatu beste Nafar batekin, Beñat Garziarekin, barrutik Adrian Pérez, lehen ukituan, baloia, Adrian Lekunari eman dio Beñat, area hartzean, barrutik Eliakif, area barruan dago 17 zenbakiduna, baina baloiak ies egin dio Oreian jaiotako jokalariari eta orain kontraerasoan Mallorca, adi arriskua egon daiteke baloia Eskuriren bila, Daniel Belategi korrika batea izteko Eskurik jaurtik eta ondo Daniel Belategi Durangarrak, baloi hori izteko eta gainera ondo atera du arrisku hori Atletikek. Hala ere, erasoan berriz Mallorca, ondo Oiono, baloi hori berreskuratzeko, saletuen txaloak, eta Atletiko orain erasoan. Pablo Martínez, Adrián Pérez, Amaika zenbakidunak, barrutik Beñat García aurkitu du. Eneko Jakuria, Oyer Unamuno, Eneko rentzat berriz, atzera. Pablo Martínez, Arabarrak. Beñat Larrearekin, hortxe Gipuzkoarra. Adrian Lekunarekin. Lehen zatia bukatzetik gertu gaude, oraindik 2 minutu. Gehi beste 2 edo 3 emango ditu epaileak. Beraz, 5 gehiago jokatuko dira hemen Lezaman, gutxienez. Atzera, Daniel Belategik, Iker Pagazartundua atezainarekin. Orain, erritmoa mantxotu du Atletikek. Badator erasora, Beñat Larrea, ondo, luze, bidali dio baloia Elia Gifti, jaurtik eta egin du ezkerrez. Pentsatu gabe, 17 zenbakidunak, zuzenean kanpora, teko sakea. Mallorcarentzat, hementxe errepikapena, atzetik aurrera. Tokia egin du, baina ez du asmatu ezkerrez Elia Giftek. Hemen irudietan, jokalari Nafarra. Ateko sakea,
aterako du Javier Olaizolak, berriz atezainarekin jokatuz, ez dute luze jokatu nahi Carlos Muñozen mutilek, Igor, hori ere argi daukate. Bai, oso argi daukate, eta Joan Polek azten du, bueno, orain Javier Olaizolak eman dio, baina jokaldia beti atzetik Joan Polek azten dago, atezainak, eta asko ateratzen da ariatik, ez? Horrek nahi dago esan, konfiantza dutela. Bai, hau landuta dagoela ikusten da. Asko landuta dauz, bi taldeak dauz oso landua. Jonekin eta Sierrekin behin hitz egin da, beraiek oso lasai zeudeten, esate zutelako lanian gure taldea, gazte talde hau, oso nazala lanian, dana emate zutela, eta orduan beraiek lasai zeuden, emaitzak etorriko zielako, eta... Ez, lurrera jauzi da aurrelaria, baina epaiak esan du argi eta garbi ez dagoela zer min hartu du ala ere aurrelariak, Alexander Boiski aurrelariak, hementxe irudietan, baina zorionez baita ere berreskuratu da, recupera la verticalidad del ariete del conjunto Bermellón, no ha habido nada, a instancias del colegiado de Asier Villanueva. Morortu sigue el juego y ataca el Athletic, a punto de cumplirse el tiempo reglamentario, roba el conjunto Bermellón, que puede haber peligro, atención, ese con el dorsal número 14, quien dispara, ¡qué buena intervención del guardameta Iker Pagazartundua, sekulako geldiketa egin du Usan Soloko atezainak, gehiagurtiketa egin du Samuel Guzmanek eskerrek zona zen bere saiakera, baina ondo aritu da atezaina, eta kornerera bidali du baloia azkenean, alboko sakea, hementxe errepikapena ona jaurtiketa eta ona hobea, geldiketa Iker Pagazartunduarena, alboko sakea azkar jarri du Mallorca, luzapenean gaude, Igor Oiono baloiaren bila, iritsi da aurrelaria, bakarri dator, erasora 24 zenbakiduna, atzetik aurrera baita ere Unamuno laguntzera, Oiono baloia galtzetik gertu, azkenean atzera jokatu du Eiakuriarekin, hortxe Beñat Garzia, Oienoren bila zetorren berriro, ez dute elkal ulertu, 2 minutu gehiago jokatuko dira, hemen Lezamako bigarren zelaian, lehena betetzetik gertu gaude, beraz beste bat, falta zaigu. Atzera Alejandro Garziak, Alberto Garziaren bila, barrutik Samuel Guzman aurkitu du, Samuel Guzmanek ere aukera ona izan du, esan genezake talde bakoitzak bi aukera oso garbi izan dituela, Igor. Bai, eta kasu honetan Samuel Guzman asko gustatzen ari zait, gidaketak eskuin esker, biakin oso ondo eramaten dulako baloia bere menpe, eta ikusi dugu, kasu honetan eskarretik urten da, baina den zelan eskuinakin ere ondo manejatzen duen. Eta ze garrantzitsua da, gaur egun futbolian bianka hona aukitea, ez? Basetorren orain erasora, eskuinetik beste behin, Mark Eskuri, baina ondo itxi diote bidea, Adrian Lekunak itxi dio bidea eta urrundu du baloia Beñate Larreak, hala ere ez du Igor Oionorekin konektatzea lortu, Mallorcak izango du lehen zatiko azkena, hementxe Javier Olaizola eskerrera zabaldu du baloia, ondo sartu du hanka Eneko Jakuriak eta epaileak amaiera adierazi du, pare bat segundu lehenago, utxeangoa Saldageletara, Athletic Clubek utx, Real Club Deportivo Mallorcak utx, partida oso polita Igoraren aza, aukerak bi areetan, golik ez, baina ea bigarren zatian baten bat ikusten dugun. Bai, eta gure alde izaten dan, ezta? Hori bai. Aukerak auki ditugu, garbiak, ez? Ikusi dugu Adrian Pérez eta Beñat Garzia jokuan sartzen deanean oso arrisko handiak sortzen ditugula, jende askoekin heltzen gea, Igor Oiono zelaien ikustea oso polita ez dakit, baina bai oso interesgarria, ze gauzak erakutsi izkigu bai, eta poliki osatzen goazen, ez? Bigarren zati polit bat espero dugu. Se retiran ya todos los protagonistas hacia la zona de los vestuarios, como decimos, termina el primer acto sin goles aquí en el campo número 2 de Lezama, Athletic Club 0, Real Club Deportivo Mallorca 0 en un partido con alternativas y con ocasiones para ambos equipos. Volveremos dentro de un cuarto de hora con la narración de la segunda mitad. Hasta ahora.
Capital Fundazio akziodunei 1.200 milioitik gorako dibidendua eman diegu zeinekin Euskadin ekonomia eta gizarte garapenerako ekintzak egiten dituzten. Kutxabank, hemendik. Ahora en Blue Space, alquila tu trastero o almacén y paga solo €1 el primer mes. Blue Space. Begiratu atzean, hortzi mugatsutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertzan, biziak nila ametxan. Ez hilatu gauean, izarura, zure begitan piztu da. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malkoa esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz ditzagun beldurra atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da,
únicos en el mundo, niño, únicos, somos únicos, somos únicos. Estamos locos, estamos locos. Este día una cosa increíble para todos, porque nos pegamos una pasada increíble llevando a 100.000 de vosotros a Sevilla, los que se quedaron aquí, y porque somos los mejores para celebrar lo que haga falta. Qué ricasco por compartir toda esta copa con nosotros, por ayudarnos cada día. Intentaremos ser todavía mejores de lo que somos, de verdad. Y vamos a por todo siempre. Bai, zindan izun, ez dizudan años que zurrik esan eta. Todos somos del Atleti por algo y sobre todo por alguien. Personas muy importantes en nuestras vidas que nos han inculcado el Athletic y sus valores. Los hemos hecho nuestros y en muchos casos esas personas ya no están con nosotros. Entonces va por todos ellos, por todos los que nos han ayudado a ganar la Copa desde arriba. Eskerrik asko aita, eskerrik asko zuei, aupa zuek, aupa Bilbo, aupa Atleti, gol Euskal Herria! Este es el famoso Atleti, el famoso Atleti. Ya somos campeones, aupa Atleti champion. ¡Grande chavales, chavales, vamos! Izugarria da guretzat horrelako egun bat zuekin guztiokin partekatu ahal izatea. 40 urte asko dira eta azkenean sufrimendu asko ondoren gure saria lortu dugu eta kopa hau zuentzat guztiontzat da. Aurrera, aurrera! Kopa da gurea! Lo, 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 kopa da gurea!
Eskerrik asko, Bilbo! Ez dakizue benetan ze politxedan, zueri dan hori euskera zentzuti amamesen, Bilbon, kaletik edo nundik, así que benetan, gazti hori, segidu euskera zerbaitzen, nagusi segidu irakazen euskeraz, eta segidu igun gure oinarritarako bat bizitza zoan eroten. Gora Euskal Herria! Gora Atleti geuria, garantza zara nagusia. Erritik sortu zinalako, maite zaitu erraiak. Epaia pesta dauki lan Bueltan askorik. gara Lezamako bigarren zelaian, atxeden aldian oraindik gazteen mailako txapeldunen kopako final laurdenetako joaneko partidan Athletic Klubek eta Real Club Deportivo Mallorca elkar jokatzen dute hemen Lezamako kirol instalakuntzetan. Lehen zatia oso bizia izan da, aukerak izan dituzte bi taldeek, baina golik ez, hemen irudietan Mallorcako jokalariak, badirudi ez dela aldaketarik egongo bigarren zatiari ekiteko, Athleticek aterako du zelai erditik, como decimos, parece que no va a haber cambios en ninguno de los dos conjuntos. Igor Arenaza, el partido ha sido interesante, intenso en la primera mitad, esperemos que siga siéndolo y con mejor resultado en esta segunda. Sí, ha sido muy entretenido, como has dicho, Miquel, ha habido ocasiones para los dos equipos, el equipo balear ha salido un poco mejor, pero bueno, después del larguero nosotros también hemos tenido dos claras, ¿no? Así da bigarren zatia. Aurrera orduan, venga, guazen equipo. Segi. Ez, bai, oso, hori, bigarren parte honek tonika bera eramaten duen eta hori ez, eta aukera daukoen eta emaitza zuk esan bezala emaitz positibo batekin goazen Mallorca alderantz, ezta? Horrela den, hemen Jon Solaun irudietan, Athletic ezkerrean irudietan ikusten dugu, Mallorca eskuinean, orain erasoan etxeko taldea, alboko sakea izango du Athleticek, ezkerregaletik Adrian Lekuna jarriko du martxan, hortxe Nafarra, Koionoren bila, Giftek aukera izan du lehen zatian, beste baten bila orain, kamisatetik oraztu egin diote, saletuak haserre daude, baina ez du falta adierazi epaileak, Mallorcak arriskua aldendu nahi du, ondo presioan Adrian Pérez, baloiak ies egitea utzi du Oier Unamunok, alboko sakea bere alde, Athleticen alde, Oierrek bera jarriko du baloia martxan, 27 zenbakidunak, bere taldetik gazteen Liga Nazionaletik dator, gora egin du gazteak, orain baloia galdu egin dute zurigorriek, hemen irudietan Adrian Lekuna alboko sakea izango du Real Club Deportivo Mallorcak. Irudietan Jon Solaun aginduak ematen, luze Boizkiren bila golegile nagusia, baloi horrengatik borrokan urrundu egin du
Beñat Larreak, beste behin Antzuolarrak, luze, orain Oionoren bila, botea, adi, arriskua egon daiteke, Oiono, indartsua da, 24 zenbakiduna, Adrian Perez jaso du aldaratzea, Beñat Garziarekin jokatu nahi zuen, ez dute elkar ulertu, Mallorcak arriskua urrundu du, baina ideiari gabe ondo Oyer Unamuno, jabetza hori berreskuratzeko atzera, ateseinarekin, Iker Pagazartunduarekin, hortxe Beñat Larrea, Gipuzkoarrak barrutik Danel Belategirekin, beste behin jokoari hasiera ematera dator Durangarra, Eneko Ellakuria barrutik, Santurtziarrak eskerrera hortxe dago, Adrian Lekuna, alboko sakera bidali du baloia, Alberto Garziak. Primeros compases de esta segunda mitad, el Athletic domina también la posesión en estos primeros minutos sobre el equipo de este hombre, sobre el equipo de Carlos Muñoz. Saca rápidamente el conjunto rojo y blanco intentando sorprender. El balón que se le escapa a Beñat García. Va a la presión el navarro. Obliga a que golpee en largo el guardameta Joan Paul. Recupera no obstante el Athletic, lo hace por mediación de Adrián Pérez, que vuelve a recibir la pelota en el costado derecho. Atzera jokatu du, Oyer Unamunorekin, honek kapitaina aurkitu du barrutik, Eneko Ellakuria, kondo Maisuki, zabaldu du baloia eskerrera, Bularrez kontrola ona izan da Adrian Lekunarena, hortxe dauka jabetza Athleticek, atzera, beste behin erasora, atzetik aurrera Athletic, hortxe barrutik, Danel Belategi, Beñat Garziaren bila, ari hartzean zegoen Nafarra, ez du lagun bat aurkitu, eta atezaina jaso du baloia. Hortxe dauka bere oinetan, presari gabe gizon honek, Joan Polek. Area barruan mantendu du baloia, ez doaz presiora Atletikoko jokalariak. Hortxe gaude, Igor, lasai. Bai. Hortxe dator Oiono, baina oso poliki joan da. Hortxe pasatu dira hainbat segundu, arraroa izan da jokaldia, ezta? Bai, oso arraroa eta ematen dau, ikusi dutenagatik, emaitza txarra ez dela beraiendako utz eta utza, ez? Behintzat ez aurten lehenengo zatia moduan. Gero etxean daukate bigarren partida, agian balio die, eta agian kontraeraso baten sorpresa ematea lortzen dute, adi, arriskua egon daiteke erdirak eta jarri du lehen zutoinera ondo, bigarren aukeran Oyer Unamuno baloia kanpora bidali du, lehen korner esango du Carlos Muñozen taldeak bere alde, bigarren zatiko barkatu laugarren minutuan, hemen errepikapena, ondo bigarrenean Oyer Unamuno baloia aldentzeko, toki arriskutsuan zegoen baloi hori, eta hor, arazoak, gutxi. Baloia bigarren zutoinera jarri dute, falta adierazi du epaileak, errematera zetorrenean Gabriel Rodríguez, hementxe kapitaina irudietan, falta argia egin du lau zenbakidunak, beraz baloia Atletiki dagokio. Iker Pagazartunduak joko du hemen epailea, Asier Villanueva morrortu. Eta pixka raro hasi da, ez? Bigarren zatia, ez? Ja, 5 minutura emate ditugu, eta nik anekdota moduan, gauza poli bat moduan, Beñat Larrea bere taldekidei euskera hitz egiten, ez? Eta hori be gure hizkuntza izan da. Hori da, sustatu behar du euskararen erabilera, guk gaude baita ere euskera batzordean, lan egiten fundaziotik, Igoraren Aza, beraz, klubetik lana ona egiten ari da, euskararen sustapenerako. Bai, eta batipat arrobian, ez? Erabilera... Barkatu, Igor, barkatu hortxe, zure tokaio den Igor Oiono, zetorren errematera, baina ez du asmatu, jarraitu. Bai, ez hori, bagabiltzela klub barruan bebai lanian zentzu horretan, ez, gure balio importante bada, Asierrek esan zigun moduan gabarra egunean, ez, eta badauko gure importantzia lantzia, eta oso polita geratzen dela gure hizkuntzan lezaman ikustean. Adi, baloia hona da, baloia hortxe dator Eneko Ellakuria! Gol! Eneko Ellakuriaren gola! 51. minutuan, kapitaina atzetik aurrera agertu da, eta eskuinez, betik! Joan Polen atea, zulatu du hemen errepikapena, golegilea, Eneko Ellakuria, hemen entzuten dugu, txaloak armaietan, Eneko Ellakuria kapitainaren gola, Athletic Club bat,
Real Club Deportivo Mallorca Cuch. Se adelanta el conjunto rojiblanco. Qué buen gol ha marcado el capitán llegando desde atrás. Libre de marca, gran definición del Santurciarra para poner por delante al Athletic en el minuto ya casi 52 de juego. Se adelanta el Athletic, se adelanta con gol del capitán de Eneko Yacuría. Athletic Club 1, Real Club Deportivo Mallorca 0 y gol Arenaza. Qué alegría, cómo lo ha celebrado el público. Estaba mereciéndolo el Athletic, que quizás ha hecho algo más de mérito que el Mallorca para ir por delante y lo tiene. Sí, justo estábamos hablando de ello, ¿no? Como que el Mallorca había salido muy conformista en la segunda parte, ¿no? Ahí esperando y así, y mira, pues el resultado es que Eneko ha entrado de segunda línea perfecto y ha terminado con un golazo, ¿no? Aparcando al lado del poste, y la verdad es que es un golazo. Y también no solo el público, también hemos visto cómo han salido todos los suplentes a celebrar con Eneko y con el equipo, ¿no? Parece que están muy unidos, ¿no? Los de dentro con los que están en el banquillo, y siempre pues nos han hablado de ello Jon y Joseba, ¿no? Jon Solana y Joseba. Sí, es un detalle que queríamos comentar. Nos hemos fijado al inicio del partido, cuando acababan de llegar los dos equipos. Los jugadores del Athletic estaban todos juntos, inmóviles, hablando, alguno peloteaba, y los del Mallorca cada uno iba a lo suyo, con el móvil, con los cascos. Eso también, ahí lo dejamos. Sí, lo dejamos ahí, que luego el resultado puede ser cualquiera, pero bueno, como... No, pero como dato, como... Sí, a mí me gusta que mi equipo fuera como el del Athletic, ¿no? Yo preferiría también. Yo también. Y atención, porque viene por el segundo el Athletic. Está crecido ahora el conjunto de Jon Solana, que busca ampliar la renta para el partido de vuelta. De momento tiene un gol de ventaja gracias al tanto que acaba de marcar el capitán Eneko Yacuría. Kapitainaren golari esker bigarrena beretza denboraldi honetan. Abantaia eman dio kapitainak. Ea ondo kudeatzen duen errenta hau Athleticek, badauka jokalari bat beroketa lanetan. Ez banabile Oker Peciña, Ander Peciña sopelo estarrada. Hor de Jokin Grazia prestatzaile fisikoarekin dagoena. Bigarren zatian sartzeko Mallorcako 3 baita ere beroketa lanetan. Orain Mallorcak aurrera pausua eman behar du, Igor. Bai, bueno, holan eman beharko luke ez, eta hori guretako be ona izanik ez, golan ostian ja beste, lugea beste arrisku batekin, eta nik uste dut aukerak aukiko ditugula jokaldi arriskutsuak iteko. Orain kontraerasoan oso arriskutsuak izan gaitezke, baina baita ere Mallorca area barruan adi, berdinketaren bila dator kanpo taldea ondo. Ibida, Adi, Oierunamuno, beste behin baloia kanpora bidaltzeko mina hartu du Muxikarrak. Hortxe lurrean etzan da, epaia bere tokira hurbildu da. Ea nola dagoen galdetzeko, nahi gabe zapaldu dio hortxe errematera zetorrenean Axel Bejaranok. Min ematen du horrek, nahi gabe izan da, zorionez hortxe dago ja zutik Oierunamuno, eta korner esango du Mallorcak. Baloia martxan jarriko du. Boizki, aurrelariak, golaren bila Mallorca, motzean jokatu du Bejaranorekin, atzerago hortxe Santiago Abila, baloia, penalti puntura dator, ondo urrundu du Daniel Belategi Durangarrak, ala ere aldaratzea Mallorcari dagokio hortxe, ja urtik eta urrutitik saiatu du Mark Eskurik, ala ere ondo, Atletikeko atzelariak, arriskua aldentzeko, gainera, alboko sakea lortu dute, bere alde, eskerregaletik jarriko du martxan baloia, Adrián Lekuna Nafarrak, 16 zenbakidunak. Luze, Igor Oionoren bila, ondo aurreratu da. Alberto García buruz baloia berriz ere, kanpora bidaltzeko metroak irabazi ditu. Hala ere Athleticek, beste behin Lekuna, Giften bila, ondo Gift orain, ondo lortu du bere aurkari atzean ustea, eta kornerra lortu du bere alde txaloak orain, Elilla Giftentzat. Hobetzen ari da Nafarra, partidak aurrera egin ahala, eskerregaletik arriskua sortuz kornerra lortu du, Athleticek bere alde 55. minutuan gaude, bigarren zatiko 10 jokatu dira, beraz dagoeneko hemen Lezamako bigarren zelaian, Athletic aurretik daukagu markagailuan Eneko Yacuría kapitainaren golari esker. Bigarrenaren bila orain Jon Solaunen taldea. Eskerregaletik jarriko du Eneko Yacuría kapitainak berak, kornerra, errematera datoz. Ia taldekide guztiak, Mallorcako dena karea barruan defentsan. Moz jokatu du, eta beste behin baloia jarriko du orain bigarren zutoinera Eneko Yacuríak. Daniel Belategiren burukada oso desbideratura joan da. Beraz, ateko sakea izango du Real Club Deportivo Mallorcak.
ez daukate inolako presarik. Galtzen doa, Igor, baina, bueno, guretzat hobeto, ez da? Bai, lehenko jokaldi arraro hori hitz egin du, baina orain nire ikusten dio ez dutela inongo presarik, baloia... Eta hemen irudietan errepikapena, golaren errepikapena, ose ondo iritsi den atzetik aurrera Eneko Jakuria, eta ikusi, denak ospatzera horrek, balio handia dauka, talde oso kompaktua, ez? Hori da, eta talde bat, ez? Oso lotuta gaude denok klubean, eta hori igartzen da lehen taldetik azken taldera, eta langileen artean baita ere, ondo konpontzen gara gu ere esatali lanetan, beraz, horrela jarrai dezala denak. Bai, eskertzen dugu lan jarraitzia, ze egia da kriston plazerra dela atleti moduko klub baten lanitia. Bai. Eta orain Mallorca berdinketaren bila, aurrera pausoa eman du Carlos Muñozen taldea, golaren bila dator orain Samuel Guzmán erdiraketa jarri du, arriskua egon ziteke, baina baloiak areatik ies egin du zorionez, hala ere Mallorca dauka oraindik jabetza eskuin hegalean orain atzera jokatu dute Samuel Guzmanen bila, hortxe dago kapitaina Gabriele Rodríguez, Javier Olaizolaren bila, Javier Olaizolak eskerrera zabaldu du baloia, hortxe aurkitu du Mark Eskurik atzera, hortxe Javier Olaizolari beste behin, atesainarekin, etengabe jokatuz Mallorca, presari gabe, lehen ordua beteko da aurki hemen Lezaman gogoratu atletik aurretik dela markagailuan, eta emaitza mantenduz gero, gogoratu itzulikoa datorren astean jokatuko dela, lauko finalean egongo litzatekela talde zurigorria, baina oraindik asko falta da, lan handia egin behar dugu hori lortzeko. Eskuin hegaletik alboko sake esango du atletikek hemen irudietan, Alexander Boiski, aurrelari balearra, golegile nagusia esan dugu 18 gol gaur, momentuz, ez da agertu, baina oraindik partida luzea da, Igor Oionoren kontrola ona, atzera baloia, Adrián Pérez entzat, hortze zegoen kapitaina baita ere, Jakuria, presiora dator golegilea, atzera jokatu dute Mallorcako atzelariek, hortxe, azkena, Joan Pol atezainak, jaso du baloia, eskuinera zabaldu dute hortxe Alberto García eta Bejarano orain eskerrera barkatu, eskuinean Mark Eskuri dago, erdian Alejandro García aurkitu dute, erasora dator atzelaria Santiago Ávila iruarekin, beste behin baloia bueltatu dio Alejandro Garciari, Alejandrok beste behin Santiago Ávilarekin jokatu du, baloia lehen zutoinera datore eta Boiski oso gertu egonda errematea egitetik, ondo itxi diote bidea atletikeko atzelariek eta orain kontraerasoa egin dezake atletikek, adi, biren kontra badator Beñat García, baita ere Oiono, baloi eske Eriagif, Beñat García areara iritsiko da, Beñatek atzera, azkenean ez du aukera honena hautatu, baloia galdu du Nafarrak eta kontraerasoa orain, Mallorcarena izango da, eskeinu hegaletik badator Mark Eskuri orain, eskuin hegaletik zazpitzen bakiduna, kornerrala lortu du ez, azkenean ondo Adrián Lekunak eta baloiak Eskuri berari eman dio azkenean eta teko sakea izango du Atletikek bere alde. Partido ahora de ida y vuelta, el Atlético a la contra, el Mallorca responde. Vuelve a ponerse bonito el partido después de unos minutos, yo creo que de tanteo. Sí. El Mallorca ha visto que le va mal, que va por detrás en el marcador y tiene que espabilar un poquito. Sí, ha dejado huecos atrás y ha sido una pena lo de Beñat García porque le encaraba a ¿cómo es? Gabriel y Olaizola estaban los dos. Sí, pero Javier Olaizola encima tiene tarjeta, ¿no? Sí. Entonces le podía haber buscado un poco más porque así pues igual no le mete la pierna y está ya casi en el área. Claro, juega condicionado con la tarjeta y sí que es verdad que eso se nota. Sí. Joder, Javier, perdóname, ¿eh? O sea, el padre me va a matar. Tranquilo que sois amigos, no pasa nada. La falta ahora favorable al conjunto rojo y blanco, también se pedía tarjeta para un jugador del Mallorca, no lo ha estimado oportuno así el colegiado Villanueva Morortu. Sigue el juego, jokoa Aurrera Darrai, erasoan beste behin Athletic, Beñat García, Jakuria, ez da baloia ona izan, ez da iritsi Adrián Pérez eta orain arriskua Mallorcarentzat, adi, hortxe sex riba, masai zenbakiarekin, ja urtiketa bortitza, baina ona beste behin Iker Pagazartunduaren geldiketa, ondo gelditu eta gero
baloia tinko jaso du, gola ikidinez, hementxe errepikapena, ez du birritan pentsatu Sex Ribak, eta eskuinez ondo jo du, baina baita ere ona izan da, atezeinaren geldiketa, badoa erasora orain Atletik, Mallorcako saleak ere badatoz gora, baina Atletikek aukera dauka Igor Oionoarea barrura, Igor Oionoren jaurtiketa! Sekulako geldiketa egin du! Joan Polek eskerkada bortitza, Igor Oionok bigarren gola oso gertu izan du Atletikek, kornerra izango du talde zurigorriak, que para donde Joan Pol, qué potencia tiene este jugador Igor Oiono, vamos a verlo repetido, qué buen balón por dentro de Lecuna, en el cuerpo a cuerpo. Javier Olezola es muy grande también, Igor, pero le gana con muchísima superioridad y el zurdazo es violentísimo. Sí. Estaba a 10 metros del área y con 2 toques ha chutado dentro del área. Eso habla muy bien de Igor, porque, como bien has dicho, Javier Olaizola es un central robusto y ojo al córner, el remate llegando desde atrás de Pablo Martínez, el Alavés. Se le va fuera por poquito, vamos a ver la acción repetida. Ganando por alto también en las jugadas a balón parado el conjunto de Jone Solaun, trabajando ese aspecto, lo hacía también en el conjunto de la Liga F femenina. Joseba Lerchundi, un auténtico especialista en las acciones a balón parado. Y también por su trabajo se nota aquí, ¿no? Porque yo creo que también se encarga de eso aquí en el juvenil, ¿no, Igor? Sí, bueno, Joseba... Experto en AVPs. Eso es. Y ayer mismo les vi entrenar, que entrenaron 45 minutos y también terminaron con jugadas de estrategia, ¿no? Y es importante también esa labor. Hay que darle la importancia a todas las cosas hoy en día en el fútbol, no se te puede escapar ningún detalle, y yo creo que en este aspecto pues este grupo de trabajo, este staff lo trabaja perfecto. Badatoz bi aldaketa Mallorcan prest daude bi jokalariadi, baina oraintxe kontatuko dugu Erasora dator Atletik, Oieren Amuneo jarriko du baloia! Eta ez da iritsi oso gutxigatik Elia Gif, aldaketak orain iritsiko dira. Aldaketa bikoitza egin du Mallorca, hemen errepikapena bitartean, guk aldaketa kontakatuko ditugu, bi zenbakiarekin Alberto García eta 10arekin Axel Bejarano jokalariek zelaia utziko dute, eta bere ordez Maikarekin ez banabil Oker Nicolás Baratutxi zelairatuko da, eta baita ere gehiarekin Raúl Alarcón. Beraz aldaketa bikaitza, orain entzungo dugu, lo vamos a escuchar de fondo en la megafonía. Cuando lo dicen más alto que el otro, no hay más que callarse. Argi eta garbi ditu dira beraz aldaketa bikoitza Carlos Muñozen taldean, baita ere aldaketa bat egingo du oraintxe aurki Jon Solaunek, jokoa eteten denean orain Mallorcak dauka jabetza. Joan Pol atezaina beti areatikat arriskuak hartuz, baina kontrolpean dauka beti baloia, eta ondo atera du aurrerantz. Ondo jaso du Alejandro Garziak, barrutik. Boizkiren bila, Boizki orain egalean dago, eskerretik, eta aurrerari moduan Nicolás Baratutxi 11arekin sartu da, biek ala biek, hile zuria daukate Igor, hori horrek zaildu egingo dizkigu lanak, baina saiatuko gara asmatzen. Hortxe, erasoan, Mallorca, 16 zenbakidunak, jaurtiketa jar dezake Sex Ribak, hala ere eskuinera jokatzea nahiago izan du, erdiraketa egin du bere taldekideak, zelaitu berriak, Raúl Alarconek, baina ondo urrundu dute arriskua Atletikoko jokalariek. 75 garren minutua beteta jada hemen Lezaman, gogoratu Atletik aurretik dela, Eneko Jakuriaren golari esker. Abantaia polita beraz Jone Solaunen taldearentzat. Hortxe Joan Pol beste behin areatikat, dando más alternativas a sus compañeros, iniciando la jugada del portero como un jugador de campo más, asumiendo riesgos obviamente, porque si la pierde no hay nadie detrás, pero si sale bien, como ahora, el peligro puede ser importante. El centro que lo ponía desde el lado derecho Alarcón, atrapó sobrio bajo los palos Iker Pagazartundúa. Vemos aquí en la imagen a Sex Ribá, jugador que ha tenido una buena oportunidad también en la primera mitad.
uno de los más destacados, diría yo, en el conjunto bermellón, que ahora defiende, ataca al Athletic por mediación de Adrián Pérez, que viene siempre a ofrecer apoyo a sus compañeros, juega atrás con Larrea, para Pablo Martínez, abre hacia la derecha para Oyer Unamuno, encuentra por dentro el capitán a Neko Yacuría, el goleador que quería combinar de primeras con Beñate García, no lo consiguió. Aún así el capitán recupera la pelota y juega atrás para su portero Iker Pagazartunduak. Eskerrera zabalduko du jabetza, hortxe dago Beñat Larrea, eskerrago Adrián Lekuna aurkitu du, badator korrika Adrián Pérez boteak, ez dio baloia kontrolatzea ahalbidetu eta ez da iritsi ezta ere Igor Oiono, baloia lapurtu dio Real Club Deportivo Mallorca Atletiki. Hortxe dago Alejandro García, atzera jokatu du Javier Olaizolarekin, Gabriel Rodríguez eta Alarcón barrutik, eskuinetik orain erasoan Mallorca, Mark Eskuri korrika, ez da iritsiko baloia kanpora irten baita, baina ez azkenean ateko sakea dirazi du Marrasainak, ala da bai, ez da iritsi eta ez du ikutu Atletikeko atzelariak baloia eta aldaketak badatoz Atletiken, azkenean bikoitza egingo du Jon Solaunek, Eliakif badoa, baita ere Beñate García, bere ordez, 25arekin, Shelton Suet Sánchez, bigarren Gazteen mailako bigarren taldetik dator, debuta egin du gaur Igor Arenaza jokalari honek, zuk ezagutzen duzula esan duzu, beraz, konta iguzu. Bai, kanpo erdian jolasten dau, eta pixkat Beñat Garzian postu hartuko du, eta hortan ibiliko da. Intentsitate handiko jokalaria gora eta bera, eta baloia oso ondo mobitzen du, eta nik uste jokalari, beste jokalari gazte bat, beko taldetik datorrena, ez? Guk goiti jeitsi beharrean, betik hartzen ditugu. Hori da, hori esangoratsua da, baita ere. Esperientzia hauek aukiteko, ez? Bai, pasaren urtean goratzen naiz, Belategi egon zela, Pezina baita ere zela berri dena, Sopelostarra, aurrelaria hautxe baloia dukana, pasaren urtean Barsaren aurka egon zen, beraz, hori igartzen da, eta baita ere lapurtzetik gertu egonda baloia Andere Pezina Bizkaitarra, esaten genuen moduan, jokalari batzuek esperientzia bikoitza daukate maila honetan, eta hori aberasgarria da Igor. Bai, oso importantea da, ez? Formakuntza prozesuan beti gora itia, ez? Goiti bere inbeharrean, ez? Eta hor dau, eta, aukera ematia, jokalari hauei, ez? Jokalariak egiten dira partidu importantetan, eta hor garrantzitsua da. Eta adi beste behin kontraerasoan orain Atletikea, bigarrenera iristen zaigun eskuine galetik Adrián Pérezek, baloia kontrolatzea lortu du hortxe barrutiko Oro Jono, bat bikoa egin du Shelton Sánchezekin, eta penalti eske orain saletuak, ez du ala adierazi epaileak, lurrera jauzi da Igor Venancio Oiona, gure jokalari maitea, eta oso ondo egiten ari den aurrelaria gaur, min hartu du hortxe irudietatik baina zorionez soititu da Igor Oiono, badator erasora orain Real Club Deportivo Mallorca, barrutik Nicolás Baratutxiren bila, Baratutxik eskerrera zabaldu du baloia, hortxe dago Santiago Ávila, eta Boizki baitare aurretik hortxe aurrelariak eskerretik barrura egin du baloiarekin, eskuinera zabaldu du jokaldia, lehen ukituan erdiraketa jarri du Mark Eskurik, arriskuak aurrera darrai hortxe erasoan Mallorca, hogei zenbakidunak, Raúl Alarcone kornerra lortu nahi du bere aldez, du bere egitasmoa lortu, eta orain erasoan beste behin bere taldekideak, Javier Olaizolak Urrutitik egin du saiakera beste behin, orain ez du asmatu, Urrutiago gelditu da bere jaurtik eta ateko sakea esango du Atletikek. Bai, hori konfiantza dakola, ez? Bai. Esker horretan. Eta indarra. Indarra ere, bai. Kasu honetan kanpora urten zaio, baina, bueno. Hemen lehenko jokaldiaren errepikapena, ez da penaltia ondo aurreratu da atzelaria, uste dut Samuel Guzmán atzelarianetan erdilaria da, baina hortxe ondo itxi dio aukera hori Igor Oionori, ez da erresa, Igor Oiono sekulako mutilpuska da, beraz ondo egin du hori defentsa lanetan, Mallorcako jokalariak hortxe Pagazartundua, atzetik aurrera Atletik, 20 minutu besterik ez dira falta, partida hau amaitzeko, Atletik abantaiarekin, Adrián Pérez beste baten bila, atzera jokatu du Bilbotarrak,
saletuen txaloak lortuz, beste aldaketa bat egingo du Jon Solaunek. Badator eskerretik erasora, Selton Suede Sánchez, 25 zenbakidunak, debutariak orain atzera jokatu du eta Jakuriaren jaurtik eta eskuinez, ondo gelditu du Joan Pol Atesainak. Askar orain Mallorca presarik ez zuen lehen, baina orain askar dabiz Carlos Muñozen mutillak. Atzetik doaz markagailuan eta gutxienez berdinketa erdietxi nahi dute. Atzera Nicolás Baratutxik, Javier Olaizorarekin, Gabriel Rodríguezek ondo zabaldu du baloia eskuinera, hortxe dago Mark Eskuri. Eskuri orain eskuine galetik dator, Eskurik baloia Raúl Alarconi eman nahi dio, ondo aurreratu da Atletikeko Adrian Lekuna, gainera bere baloiak Mallorcako jokalari batean jo du eta alboko sakea izango du Atletikek, beste aldaketa bat egin du orain bertan. Atletikek badoa Igor Oiono, txalo zaparra da 24 zenbakiarentzat, partida itzela osatu du Igor Oionok eta bere ordez 18 zenbakiarekin, 19 zenbakiarekin Marcos Goñi, taldeko golegia nagusia, 11 gol lortu ditu nafarrak, beraz Igor, beste baten bilagoaz, ez dugu atzera pausoa emango. Ez, claro, bai, gaina Marcos ezagututa, arian bizilan jokalari bada, galean ere badaki jolasten eta presentzia emango dio Atletikei aurrealdian, ezta? Eta bere izakera ikusita, minutu hauek aprobetxatuko ditula ziur gaude. Y se vuelve a parar otra vez el partido, otro cooling break, sigue haciendo calor. 1:30 de la tarde aquí en Lezamas, luce el sol, cielo totalmente despejado, las gradas con muy buen ambiente, como podemos ver aquí en la imagen. Y donde estamos nosotros, que estamos en el otro lado, también hay gente, así que el ambiente espectacular, el resultado muy bueno. El día de momento, Igor, va perfecto, a ver si lo cerramos bien luego en San Mamés también, ¿no? Con el derbi. Sí, joder, eso ya sería muy importante, ¿no? Encima pues habrá despedidas como a Raúl García, entonces cerrar bien sería muy importante. Ese partido es el anteúltimo en casa, entonces los puntos son muy importantes y tenemos que seguir seguir jugando, seguir sacando puntos, ¿no? No será fácil porque el equipo de Iago Arrasate y Bicho Alquiza pues es un equipo que hay que ganarle, no te deja las cosas muy bien. Y ayer titulábamos la rueda de prensa de Valverde, a ver si le ganamos de una vez en casa a Osasuna. ¿Algo quiere decir eso? Sí, es un equipo muy rocoso, muy bien trabajado y bueno, como amigos que son, felicitarles y que también tengan un buen cierre con el Osasuna, ¿no? Tanto Iagoa como Bichor. Azken finean talde Euskaldun guztiak gustoko ditugu, derbiak oso polita dira, sekulako giroa bizitzen da, zelaian bai partida aurretik eta partida ostean, eta hori da politena. Azkenean, Alavés lehen mailan, Reala lehen mailan, Eibar lehen mailan, hortxe gertu gaude, eta baita ere Atletik nola ez. Orduan ia lehen mailako laurdena, Euskalduna da, Made in Euskal Herria delako hori, hortxe agerian usten da, gure lelo hori, gure klubeko leloa, agerian usten dugu. Momentuz lau talde egotia lehenengo mailan hori da oso importantea. Gugaren herrirako, ez? Eta bosgarren balortzen badu bigarren moduan, ja hirugarren urtea izango litzatekeela hor kilikolo da biena igotzeko, ez? Beti esperantza horrekin, aurreko 2 urtetan suerte txarra izan dau. Bala benzida esaten moduan, erderaz. Hori espero dugu, ezta? Eta bestalde bebai, oin pentsatzen ez, zelako suerte bebai talde honek hemen jolastea, ez? Talde hau erabiltze dute neskek, lehenengo taldia neskek, Bilbao Athletic, Amore Bieta bigarren amaian, eta kolofoi moduan hemen jolastea oso importantea da beraientzako ere bai, ezta? Bilbao gazte hauek. Estamos escuchando de fondo que ha habido un doble cambio, han entrado con el 17 Oquetocón y con el 22 Calcaño, se ha marchado Escuri, así que ha habido un doble cambio en las filas del conjunto bermellón, con todo entran 2 delanteros, también otros dos delanteros más, bi aurrelari gehiago sartu ditu Carlos Muñozek, berdinketaren bila joateko orain erasoan
talde Balearretako taldea, eskuinegaletik badator, erdirak eta jardezake hortxe eskuinegaletik jokalari sartu berriak, eta ez da iritsi oso gutxigatik Ismael Oketokon, beste jokalari sartu berriak, eta orain kontraerasoa egin nahi zuen Atletikek, eta txartela erakutsiko dio Mallorcako jokalariari. Ha habido una pequeña situación de tensión, se marchaba solo Ander Peciña con el balón controlado, se ha marchado muy bien, aquí lo vemos la acción repetida, pero el capitán, que no tenía más remedio que hacerle una entrada que quizás ha sido un tanto aparatosa, le caza un poquito, tarjeta amarilla clara, disculpas y a seguir, Igor. Sí, y encima le pedimos nosotros perdón, ¿eh? Eso es el Atleti. Esto es el Atleti. Sí, qué bueno. Bueno, que se resuelva así, ¿no? Ha sido una jugada pues que al final le ha tenido que dar una patada, pero bueno. Y qué importante, pues que no ha habido ningún confrontamiento, ¿no? Se están jugando... Hay tensión, por supuesto, sí, claro, porque tiene que ser así, pero hasta ahí. Sí, pero deportividad por 1000, ¿no? Y eso es lo importante, que en Lezama se vea deportividad. Kiroltasuna beti da garrantzitsua, kirol baten barruan gaudelako, eta gai horretan bai eredu izan behar du eta eredu gara. Hori da. Orain Mallorca beste behin erasoan, aurrera pausua eman du argi eta garbi Carlos Muñozen taldeak, eta Atletik ondo eusten ari zaio markaoioari, abantaiari, ondo bai, eta Goski ere behaldatu du, bai, hori da, Goski kendu du, ez dugu esan, hori... Nos hemos quedado a medias, ¿no? Como decíamos, estábamos hablando de tantas cosas a la vez que nos quedamos muchas veces a medias. Es el mal del comentarista, que quieres decir tanto que al final no dices nada. Eskerrik asko Igor por ese detalle, Boski ere golegile nagusia, esan dezakegu ja, gaur ez da agertu, eta eskerrak, zen eta jokalari oso arriskutsua da, kopako finalerdian Svana Biloker 3 gol egin zizkion Badalonari, eta 18 egin ditu ligan, beraz, mailako jokalari nabarmenetako bat da, eta ez badago, hobeto, Igor. Bai, horrepen ondo hitz egiten du gure defentsataz, ez? Ondo orain atezaina Iker Pagas hartu du, baloia kanpora bidaliz, partidako azken 12 minutuetan sartu gara dagoeneko, Atletik oraindik aurretik markagailuan, berdinketaren bila Mallorca, eskuinegaletik, behin eta berriz erasoan, Alarkonek baloia jaso du area barruan, erdiraketa lehen zutoinera zetorren, sarean jodu, eta zuzenean kanpora, teko sakea bidali du gizon honek, Raúl Alarkonek. Teko sakea bai, esan Igor? Bai, minutu hauen kudeak eta garrantzitsua izan beharko da, ja zenengo 10 minututan sartzeko gea, eta etxean jolastuta, importantea da, ez? Aber nola... Adi, hortxe ez dut elkar ulertu Pablo Martínezek eta Oyer Unamunok, zorionez kontrolak ies egin dio gizon honi, Santiago Avilari, 3 zenbakidunari, eta ateko sake izango du beste behin Atletikek. Santiago Avila baita ere 3. mailan aritzen dena noizean behin. Boskiren antzera. Erasora orain Atletik. Sánchezek ez du kontrola egitea lortu. Baloia lapurtu dio Mallorcak. Samuel Guzmanek alboko sakea lortu du bere alde. Kalkainok jarriko zuela zirudien azkenean Alarkoni utzi dio. Eskuinegaleko bi jokalariak berria dira. Bigarren zati honetan Adi arriskua egon daiteke orain Ander Peciña. Eskerrera zabaldu du. Hortxe dator Korrika. Erasora Atletik, baina ez dute ondo elkar ulertu Marcos Goñik eta Andere Peciñak. Nafarrari baloia lapurtu diote eta orain kontraerasoa dator Real Club Deportivo Mallorca. Eskerregaletik ez da iritsiko baloi horretara Mallorca. 11 zenbakiduna da jokalari hau. Hain zuzen ere Nicolás Baratutxi. Eta beste bi aldaketa datoz Atletiken azkenak. Aldaketak agortuko ditu Jon Solaunek, txalo artean Adrián Pérez badoa, bosteko eman dio Shelton Sánchezi, baita ere Amaseiarekin, Lekuna aulkira joango da, eta haien ordez Amarrarekin, Aimar Oliveros Getxoztarra.
Eta ez dut ikusi bestea, Igor lagundu alba didazu. Hiruakin ez? Ez? Hogeita hiruakin, Aritz Ortigosa. Aritz Ortigosa, hortxe entzungo dugu. Argi eta garbi, beste behin, gracias a la megafonía, dejándonos claros quiénes han sido los sustituidos y los jugadores que entran en su lugar para disputar estos últimos casi 8 minutos de tiempo reglamentario, más lo que decidan añadir los miembros del trío arbitral encabezado por Asier Villanueva Morortu. Golpea en largo Javier Olaizola con la pierna izquierda, también al lado zurdo donde controla con el pecho Santiago Ávila. Atzera jokatu du, bere taldekide den Alejandro Garcíarekin. Atzerago aurkitu du Gabriel Rodríguez. Barrutik Baratucci eta Samuel Guzmán. Beste behin Baratutziri, Guzmán. Serriba, atzera dator, baloia jasotzera, Masei zenbakiduna. Gabriel Rodríguez. Gabik eskuinera, hortxe dago. Kalkañoren erdirak eta bigarren zutoinera, arriskua zen errematera iritsi da atzetik Alejandro García, baita ere amaika zenbakiduna Baratucci. Hemen ikusiko dugu errepikapena. Bien artean ez dute elkar ulertu eta kanpora joan da, hortxe errepikapena ez dute ondo ikusi dudana, ateko sake izan dela. Se acerca con peligro el Mallorca, hay que aguantar este valiosísimo resultado. Emaitzari eutsi behar diogu azken minutu hauetan 7 falta dira 80garrenera iristeko. Aldaketak agortu ditu Jon Solaunek, oraindik ez gizon honek, Carlos Muñozek. Alboko sake esango du bere aurrean, zelairatu berri den Aritz Ortigosa, Uarteko jokalari nafarra, baita ere 2007 urtean jaiotakoa, beste gazte bat, beste gazteago bat, Igor, zelaian. Bai, eta garrantzitsua da, ez? Jokalari hauek ematea minutu hauek, beti, gaur hortan gabiz hori nahi du indartzea, ez? Esperientzia handiko partidak diala, talde handien kontra, 3. multzoko txapeldunaren aurka gabiz, eta aukite aukera hauek, gazte hauek oso importantia dira. Eta Aritz Ortigosa bezalakoa, Selton Sánchez bezalako jokalariak, Jon Solaunen taldearantz igotzen egotia, importantea da. Bai, datorren urterako esperientzia hartuz, eta badaukate 10 minutu hauek, datorren urtean partida bat eta 10 minutu. Eta adi hortxe lurrean gelditu da Eneko Jakuria. Parece que tiene algún problema físico el capitán, se le ha subido la bola, el partido ha sido intenso, el goleador lo ha dado todo, como siempre, y se levanta con algunos problemas, cojeando, como vemos aquí en primer plano, pero va a poder continuar sin ningún problema en estos últimos 6 minutos que quedan de tiempo reglamentario. Azken minutuak, partida bukatzeko, esta partida bakarra gogoratu, gero derbia daukagula San Mamesen, 9etatik aurrera, Atletik eta Osasuna nor baino nor gehiago katedralean. Raúl Garcíarien agurra izango da, oraindik 4 partida falta dira, beste egunean, ostegunean, prentxaurreko polita eskaini zuen Nafarrak, esan zuen Atletik sale doala. Orain kontatuko dugu ze Atletik erasora dator, hortxe, Pezina, erdirak eta jardezake 9 zenbakidunak, beste behin baloia jauzi zaio aurrelariari, ez du asmatu bigarren saiakeran ezta ere, eta falta egin du Sopelostarrak. Baloia Mallorcari dagokio, estábamos comentando las palabras tan bonitas que tuvo Raúl García hacia el club. Un jugador que obviamente pues viene de otro sitio, es lógico que no seas de cuna Athletic sale, pero algo se hace bien cuando una persona de un carácter tan marcado y con tanto recorrido se vaya siendo Athletic sale. Sí. Algo hacemos bien, ¿no? Sí, muy bien, porque mira toda la cantidad de partidos que ha jugado y muchos han sido en el una Athletic, leyenda ¿no? del fútbol estatal. Es una leyenda. De la Liga, por supuesto, el tercer jugador con más partidos en la historia de la Liga, que se dice pronto, 605, hay que jugar 605 veces, Igor. Joder, sí. Es un auténtico privilegio haberle tenido con nosotros y se merece una despedida hoy a su altura. Y la que nos viene el lunes, la de Iker, esa también va a ser bonita, Más de 20.000 entradas ya repartidas entre socios, entre gente que ha querido acercarse. También bonito que la gente vaya a despedir al gran capitán. Sí. Segundo jugador con más partidos en la historia del club, Iker Muniain kapitaina, bakarrik aurretik.
José Ángel Iribar dauka. Jo. Ya palabras mayores, Igor. Bai, estamos hablando de leyendas y mitos, ¿no? Entonces... Nosotros solo no tenemos nada que decir ahí, callarnos y aplaudir. Y agradecer. Y agradecer, sobre todo. Que hayan sido nuestros eta gurekin guriak diala, ¿es? Y Bai. que van a seguir siendo siempre Para siempre. nuestros, para siempre. Del famoso Athletic Club, ¿no? Como Bai. decía Iker Muniain, Bai. qué bien nos lo hemos pasado estos días en la Gabarra, zein ondo pasatu dugun, Athletic famatu horrekin, txapelduna 25 kopa ditu, eta zergaitik ez, datorren urtean beste bat, ja, ez dadila aria eten, ez dadila bolada ona eten, Igor. Bai, hori da, ez? Hori urte askoko lanaren ondorioa da, eta zoriontzekoa da, eta gero bizitzekoa ez, eta barrutik bizi ahal izan dugunok, ikusten dugu zen magnitude handia hartzen duen Athletic klubak eta ez da bakarrik Euskal Herrian, ez? Euskal Herri mundu moduan, mailan esango nuke nik. Bai, oi hartzun auki dau mundu mailan eta hain desberdinak ero hain zaila izan da futbol mundu kompetitibo honetan egotia hain arro eta hain altu olako klub batekin, hori da guri markatzeiguna, ez? Eta gu harro sentia azten gaituen ere, bai, ez? Hori noski. Badator erasora beste behin Athletic, bigarrenaren bila Imaro Bai. Oliveros baloia osona da, hortxe aurkitu du ari hartzean Peziña eta Marcos, aurreratuta zegoen, bai, alaxe da. Marrasainak ondo adierazi du Jokos kanpokoa, aurreratuta zegoen argi eta garbi Marcos Goñi Nafarra, taldeko golegia nagusia, ez du aukera izan beste bat sartzeko, Mallorca berain erasora. Beste behin atezaina, areatik kanpo. Gabriel Rodríguez. Al círculo central va a cruzar la divisoria el capitán del conjunto bermellón que abre el juego hacia la derecha donde emerge la figura del 22 de Bruno Calcaño que fuerza a su favor el saque de banda. Alboko saque izango du Mallorcak. Eskuine galetik jarriko du martxan Raúl Alarconek, hogei zenbakidunak gizon honek. Lehen irudian ikusten dugunak. Lagun baten bila. Dirudi ariara bidaliko duela zuzenean baloia. Badatoz errematera bere taldekide ia guztiak azkenean motz jokatu du. Calcañorekin Alarconen bila beste behin Alboko sakea izango du. Toki beretik Mallorcak. Minutuak aurrera doaz. Minutu terdi bakarrik falta da hemen partida bukatzeko, adi arriskua egon daiteke baloi horrek arriskua handia zeuka, baina ondo urrundu du arriskua Athleticek eta orain kontraerasea dator jokalari bat lurrean. Hala ere ez du partida eten baiea, hortxe dator Aimar Oliveros kontraerasora, eskuine galetik 10 zenbakidunak barrura, hortxe Selton Sánchez etorren, ez dut elkar ulertu, ondo lapurtu diote baloia, Mallorcako jokalariek eta kontraeraso dator orain Mallorca, sorti zenbakiarekin, erasora Alejandro García, atzera jokatu du Cesc Ribarekin, Cesc Riba que levanta la cabeza, le pone un poquito de pausa y espera y juega atrás con Gabriel Rodríguez, este en largo con la pierna derecha buscando a Raúl Alarcón, insistente el conjunto bermellón por ese lado diestro, por donde tiene a sus jugadores más frescos en esta segunda mitad. El Athletic también ha reforzado ese sector con la entrada de Aritz Ortigosa para, en definitiva, mantener este valiosísimo resultado que le da ventaja de cara a la vuelta. Itzulikoa datorren asteburuan izango dugu Antonio Asensio Kirol irian, Mallorcan, Palman, Zombi Bilonin, hortxe lehen taldeak ere lan egiten du, instalakuntza polita ditu Mallorcak. Eta han izango gara datorren asteburuan, baina oraindik partida hau bukatu behar dugu. 80. minutua beteko da aurki, beraz luzapenera joango gara, segundu batzuk barru, ies egin dio kontrol horrek Mallorcako Santiago Avilari 4 minutu gehiago jokatuko dira hemen Lezamako bigarren zelaian. Eta beraz hori geratzen zaigu Mallorcara abantailarekin joateko, hementxe taldetekiniko guztia orain denak eserita, ura edaten, beroa handia da hemen Lezaman eta partida oso bizia izaten ari da. Mallorca erasoan azken unera arte borrokan kanpoko taldea berdinketaren bila hortxe dator Nicolas Baratuzzi, 11 zenbakiarekin barrutik Cesc Riba aurkitu du, Ceskek Santiago Avilarekin baloia penalti puntura erdiraketa, aldaratzea Cezki zetorren baina ondo urrundu du buruz Selton Seide Sánchezek, badator orain kontraerasoa Athletic bigarrenaren bila, adi arriskua egon daiteke eskerre galetik badator Marcos Goñi Nafarrak baloia ona da, Seltonek eskerrera badu Ortigosarekin Marcos eta sekulako geldiketa egin du Jonan Polek,
oso gertu izan du bigarrena Atletikek, hori bai izango zela sekulako altxorra kornerrera bidali du, sekulako geldiketa bikaina egin du atezainak hementxe errepikapena, jokaldi ederra egin dute zurigorriek eta ondo atepean Joan Polek partida oso ona osatu du atezainak eta kornerrera bidali du baloia, kornerra izango du Atletikek bigarrena lortzeko. Eskerregaletik Aimar Oliveros getxostarrak jarriko du martxan kornerra. Badatoz errematera orain bost taldekide, beste lau areatik kanpo, beste bost barkatu. Orain gutxiagorekin erasoan Atletik. Baloia oso luze joango da. Zuzenean kanpora. Ateko sakea Mallorcarentzat, 2 minutu besterik ez dira falta. Nor gehioka buka dadin. Hementxe Aimar Oliveros irudietan, luze egi joan zaio baloia. Eta Mallorca erasora. Denborari galdu gabe orain Carlos Muñozen taldea atzera. Santiago Avilak, Javier Oleizolarekin, barrutik Alejandro García aurkitu du. Cruza la divisoria, el dorsal número 8, abre el balón hacia la derecha donde aparece su compañero Calcaño que quería combinar con Alarcón, el balón que se lo lleva el Athletic que berreskuratu du jabetza ala ere Alejandro García lortu du baloia berreskuratzea, ala ere lapurtu egin diote eta orain kontraerasoan Athletic, barrutik beste behin Peciña, Goñi eta Peciña, Sánchezek buelta erdia oso ondo eman, baloia mantendu eta eskuinera zabaldu du Aimar Oliverosekin, Sánchezek baloia pasatzen utzi, Unamuno, beste behin Sánchezen jaurtik eta ondo jaso du Joan Polek, baloia askar jarri du martxan, ez du denborarik galdu nahi atezainak, barrutik orain Calcaño que luze Ismael Oketokonen bila ondo, paga zartundua baita ere partida bikaina atezainarena, bi atezainak oso ondo aritu dira, gehiago asmatu du gureak, atea hutsean lagako du hori ere nabarmentzekoa da Igor, joango gara pizkanaka laburpen txiki bat egiten, ez bada ezer arrarori gertatzen, abantaiarekin joango gara Mallorcara. Bai, eta nik uste dut merezirako abantaiakin, ez? Bai. Ikusi du bigarren zatia esira. Zurekin guztizadoz. Pizka konforme uten dela hori, zelan da Mallorca, eta horra aprobetxatu dugu gola sartzeko, baina alata guztiz ere aukera gehiago auki dugu, bueno, hau azkena falta da, eta ikusi beharko dugu aber zelan bukatzen da. Bai, badator erasora, barkatu orain Igor, Mallorca, eskerregaletik, Nicolás Baratutxi, badator area barrura maika zenbakiduna, gor galdiketa, bikaina, egin du Pagazartundua, gona zen jaurtik eta barrura zioan baloi hori, eta Iker Pagazartunduaren beste galdiketa bikain bat hemen errepikapena, ondo behan, atezaina, bi atezainak nabarmendu egin dira gaur, Igor. Bai, bete da denbora, baina lagako du kornerra, azkena aukera izango du Mallorcak, beraz, berdinketaren bila Mallorca mantendu egin nahi du emaitza ederra hau Atletikek, altxorra darama Jon Solaunen taldeak Mallorcara hau horrela bukatuko balitz, 22 zenbakiarekin Bruno Calcaño jarriko du kornerra eskerrez, estrategia jokaldia markatuz baloia, lehen zutoinera dator, ondo urrundu du Marcos Goñik buruz, Navarrak baloia kanpora eta bukatu da partida, Atletikek garaipena eskuratu du hemen Lezamako bigarren zelaian, kapitainaren golak, Jakuriaren golak, 50 minutuan, abantaila emango dio talde zurigorriari, itzuliko partidari begira datorren asteburuan, Mallorcara joango gara, como decimos, el Athletic que se marcha con ventaja al partido de vuelta, un resultado magnífico para afrontar el partido de vuelta de estos cuartos de final de la Copa de Campeones Juvenil en Son Bibiloni, en Mallorca. Se abrazan de manera muy deportiva los jugadores de ambos equipos. Igor Arenaza, eso también hay que destacarlo, hay que saber ganar, hay que saber perder, y aquí lo estamos demostrando. Sí, y lo que has dicho también antes, ¿no? La portería a cero es muy importante, hemos destacado los porteros, y yo creo que por lo que hemos comentado, que el resultado es justo, es un resultado que no está cerrado en la eliminatoria, pero sí que llevas una ventaja, ¿no? Y entonces, pues bueno, pues es importante llegar con esa ventaja y sobre todo ganarle al Mallorca, que no debe de ser muy fácil cuando ha sido campeón del tercer grupo, ¿no?
Así es, ha sido un rival muy digno, un rival durísimo, un equipo que es campeón de Copa este año, que ha ganado el grupo, yo creo que el más fuerte de la categoría, así que el resultado es magnífico, buenísimo, lo contaremos la semana que viene, cómo se cierra esta eliminatoria. Datorren astean ikusiko dugun orden lauko finalerako sailkatzenen taldea, hau da guztia Lezamatik. Esto ha sido todo desde Lezama, gracias por la atención prestada, eskerrik asko zuen arretagatik, eta datorren asteburu arte, ondo izan, asteburu on!